telesail bat sekulako booma izan, bueno, bere garaian izan zuen, baina 3. denboraldi honekin ere ari da sekulako booma izaten, eta batez ere dagoelako eztabaida, bueno, dago triangulo amoroso moduko bat, eta aber zeinen alde zauden, bai, horrelako antzeko zerbait, baina, bueno, bi anaiak dira orduan, hobeto ez. Bai, horregatik. Nik uste dut, booma ere horregatik izan dela, bai, tramagatik, bai, bueno, telesaila, bai, morboagatik ere, telesaila ere, bueno, esan dezakeguna delako, baina, bai, udara honetan sekulako booma eduki du, eta gaur ez geneukan ez ezer, esan dugu, bintzat kanta usartuko du. Ez daitu, baliatuko dut ukera nik ere ikusentzunezkoi begirako gomendiotxo bat egiteko. Bai, nuski. Krez banago hemen, helduenak zenbat urte ditu, 24 urte, 23. Nik 21. 21 oraindik malen. 19an, 22. Ados, ongi, bueno, bintzat festa. Orduan gaztena postuak engo dit. Iraiak 23 bai, eta... 22. 22 oraindik? Adin berekoa gara. 2003koa gara biak. Claro, 2000 ostras. Bueno. Mira, goratzen ez, etorri nintzenean joar teknikariak esan zidan, ai, gaztean eren postuna kendu dira, orain malen etorri datan irik kendu dit. Bueno, joar beti izango da gaztean eguretzako. Mendela espalda sinenetzako. Baina, bueno, zuek entzungo zenuten, inoiz, Katrina hurakana. Bai. 2 urte bete zenitu zen jaio hori gertatu zenean barkatu. Bueno, kontua da Netflixen atera dutela alako dokumental bat Katrinaren inguruan, baina izugarri hona da. Ni dokumentalak piat gustatzen zaizkit, Ba, ikusi benetan oso gomendagarria delako, eta baita ere, bueno, teorian azaltzen du nola izan zen hurakan hori, Katrina hurakanak bortizki kolpatu zuela New Orleans, eta berez arazorik handiena etorri zen bertako dikiak edo lertu zirenean, hiria urpean geratu zen, hiri eder bat gainera, baina, bueno, neko txiken nintzen, baina bai gogoan ditu dela irudiak jendeanak beraien teiatuetan etorri dena, baina niri bereziki interesgarri iruditu zait, zer nolako kritika arraziala dagoen, zuzenean ez da ere aipatu gabe, baina New Orleansek badakalako, ezakit populazioaren gehiengo, baina 150 inguru beltza da. New Orleansen ebakuazioa agindu bat eman zen, estatu batuetan ebakuazioak ez dira beste herrialde batzuetan bezala esate dizutela hemendik 1 kilometrora aterpetxe bat jarri dugun bertara, ez ebakuazioa da segi kanpora eta ordaindu albaduzu hotel bat edo, zorte hon. Bilatu bizitza ez da. Orduan, hirian geratu zirenak berezik eta ikusta beltzak izan ziren, eta bueno, hor badago, oso ez dute egingo spoilerrik, bueno, spoilerrak egitea gertatzen inguruan, baina oso gomendagarria. Hiru ditu, nik lehenengo biak ikusi ditut. Vale. Eta gaur 3. ikusiko dut etxea iristean. Vale. Guri gaur beste zerbait tokatzeko, baina aste azkenetan ateratzen dira aurretik esan dugu. Bueno, bazuek bat eta nik... Kuadrillakoak geratu gara ikusteko, inoiz ez gara geratzen horrelako telesaiak eta ikusteko, baina gaur esan dugu baietz. Ia kuadriarekin gutxitan. Eta horakana behar gutxiago, ez zerbait tristea ikusteko. Aizu dena den urte hurrenekin ari garen, ez? Eta urteak atzera egin ez eta bar, Joarri eskatuko diot, leno bidali diodan gauzatxo bat jarri dezaken zuzenean, begineragoa zuzenean, bale? Wow, bale. Bueno, nire mandarin ez da oso ona, baina legunduko naiz gauza kongi esaten. Zu women, zonduo, tonzi, shengri, kuaile. Eta ez bada ongi ulertu. Ez da zer ulertu. Bueno, esaten ari garena da, zorionak eta garaipenaren egun zoriontsua izan dezatela gure Txinako Herri Errepublikako lagunak. Zergatik, bertan gaur garaipenaren eguna dutelako, eta sekulako desfile militarra osatu dute, bai. Jarri dugun une horretan, entzuten zan momentu horretan, Xi Jinping zijoan deskapotable baten gainean, jendea jagurtzen, ikusten denez, Txinan Lee Hardy Oswald baten beldurrik ez dute. Baina, bueno, hau den esan, eta tontakerak alde batera utzita, zer oroitzute gaur txinatarrek? Hain zuzen ere, 1945ean, Japoniari irabazi zioten eguna. Bueno, irabazi berez, aliatuen laguntzaz irabazi zieten, baina garrantzitsua da gatazka aipatzea, beti bigarren mundu gerrara begira gaudelako, eta estatu batuarrek zer egin zuten, Errusiarrek, bla, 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 beti gure eurozentrismotikan, eta si akaso, badaude pelikula mordo bat ere, Amerikarrenak, Japoniaren aurka, uartetan eta bar, baina oso gutxi hitz egin da
Txinaren eta Japoniaren arteko bigarren gerra handi honetaz, beste bat duk ez dutelako aurretikan, kopurutxo bat emango ez dut bakarrik, kalkulatzen delako 37 milioi bat lagun hil zirela gerra hartan. Gehienak txinatar herritarrak, Japoniak gaur egun oraindik ere gore kontuengatik eta ez du barkamenik eskatu ere egin, ez du onartzen bertan gertatutakoa, baina oso gerra bortitza izan zen, supremazismo batetik egindakoa, pixkat naziek bezala Europan bestekin, gauza bera, baina Txinan, hori izan zen Txinarentzako humiliazioaren mendearen amaiera edo, horren ostean gora egiten hasi ziren gaur egungo gobernuarekin, kritikak, badago zer kritikatu, baina ikusentzunezkoekin geundenez eta hori dena bitu beste pelikula bat gomendatuko dizuet, ingelesez izena zen City of Life and Death, hau da bizitza eta heriotz hiria, eta bertan Nanjineko sarraskia hitz egiten da. Nanjing garaian zan Txinako errepublikaren hiriburua, garaia oraindik ere Txinan errepublikanoak zaudelako, pixkat Europaren lagunak edo aliatuak edo kontserbadoreagoak, eta Nanjing hiria zen beraien hiriburua, Beijindikan bera eraman zuten. Japoniarrek hirianiko azkar hartu zuten, eta bertan egin zuten triskantza ikaragarria da, 100 milaka emakume esklabo sexual edo sexo esklabo bihurtu zituzten, aurrak kalerdian akatu, eta sarraski horren barnean jendea hiltzeko mila modu dut, aipatu izan pelikula horretan adibidez ikusten da, nola momentu batean egiten zuten zen presoak, edo, militarrak eta baita ere soldaduak edo ondartza batera eramaten zituzten, Nanjing kanpoaldean, ondarra botatzen zieten gainetikan, eta horren ostean Japoniako soldaduek gainetikan desfilatzen zuten. Hau denek arreo da desfilaragatik eta bizirik zeuden bitartean. Orduan bada pasarte historiko bat nahiko azuta dagoena, baina esan dagoa, 37 milioi txinatar herritar sekulako zifra da, sekulakoa, ia Espainiar estatuaren populazio osoa. Eta gaur behintzat hori zeutela Txinan, baina noski gobernuak erabili du aukera hau politika egiteko ere, Shangaiko tandea egon da bilduta egun hauetan, eta ikusten baituzu gonbidatuak, marabila bat, besteak beste elkarrekin egon dira Vladimir Putin, Xi Jinping eta Kim Jong-un. Venga. Haze irukotea, Wow. Bai, toien artean, Zer hitz egin gozuten hauen arte? Hitz egin dute? Egia esan, ez dakit, Xi Jinpingek bai hitz egin du, hori gero albestegian horren berri emango du, ez dut beste guztia jundia txintxo. A ber, desfile militar batean ere asko egiterik ez dago. Ez. Zurrumurruek diot ere Txinak eraman duela arma nuklear berri bat. Desfilera? Bai. Wow. Bai, bueno. Niri desfileak iruditzen zaizkit, gauza bastante kuriosoa, ze gero beti gertatzen da zerbait. Bai, egia da. Hori egia da. Nola izan zen parakaidaseren? Horrelakoak ere gertatzen dira. Amabi baten. Iruditzen zaizkit, oso gero komentagarriak. Bai, oso. Bai, beti badago zerbait. Ea esan ezakite, Txinan zote gertatuko zen, nik ikusi ditut irudiak eta bar, eta dena zirudien oso songi antolatuta. A ber. Bai, esan barrago ikusi ditut ez du ikusten ari zinen irudiak, eta wow. Bai, baina pentsetazu, espektakula da, zuzarela Txinan desfile militar baten erdian akatsa egiten duen bakarra. Ezingo nuke horrekin. Depresioa handia. Eta gero depresio ere. Bai, depresioa, bai. Agian zigorren bat ere, iritsiko zitzaiz. Tiananmengo plazako gizon horrekin zer gertatu zen inorkezaki, ez ba? Bai. Orduan, Hoxe, ez gun desfile militarretara ez dutelako balio, eta hau esan da, datorren astean desfile militar Euskal Herrian. Galdetu nahi nizun, pelikula horri buruz, zer da, pelikula edo dokumental fikzioa? Pelikula eta Txuribeltzean grabatutakoa, oso menetan, Txuribeltzean kostak egiten zaizkit, hasi pelikula kostako ez bukatzen beste arrazoi batzuengatik, oso gogorra da ikusteko. Baina merezi du. Vale. Gomendio hauekin geratzen gara, gainera zinemaldiko hilabetean egonik, uste dut gomendio hauek ondo hartuko direla. Esango nuke gainera pelikula hau, City of Life and Death, garaian zinemaldian estrenatu zela. Eskainezala zinemaldian. Begira, beste datu bat. Hau esan ondoren, gaur Iker Gurrutxagaz daukagu gurekin, baina esango nuke utzi digula bai kanta bat eta bai bere azalpena. Beraz, honekin bukatuko dugu, mila esker, bihar arte gaude. Bihar arte. Bai, aio. Egunon guztioi, egunon entzuleoi, egunon ekipo zer modu zaudete. Gaur, ni ez naiz bertan, baina
bai badu dela kantu bat, horrentxe bani lehen, kotxean, martxan, eta bapatean, The Kings, talde mitikoaren kantu bat agertu zait, eta esan dut, moderno xamarra ez aldiru dionek. Eta, kare, ez dekien, The Kings taldea zenik. Hortaz, esan dut, entzungo dut, eta nire apustua da, gaur egungo taldea dela, huts egin dut hor. Sunny Afternoon, arratsalde eguzkitsua deitzen da kantua. Gaur asko eta asko, batez ere gu kostaldekoak ez, Donostiako badian begira zuzenduko dugu, eta Donostiako badian. Ikusita goizeko ordu honetan zegoa haize dabilen, eta arratsaldean eta eguerdi partean, badira ordu batzuk ez, haizea altxatzeko joera izaten duela. Nesken kontxako banderari lako saltza bat emango diola iruditzen zait. Bero emana dago. Hori eguraldi tertuliakoa diruditu, baina egur hauetan gure herrian, Windguru eta horrelako web orrialdeak dira bisitatuenak ez bairi gabe. Hortaz, parean egokitu zaidan, The Kingsen, Sunny Afternoon, eta gaur ikusita, itxuraz nahikoa Sunny Afternoon izango dela, abesti hori luzatzen dizuet gaurko honetan. Bihar, gehiago, ondo izan, aio! Taxman's taken all my dough and left me in my stately home, blazing on a sunny afternoon. And I can't sail my yacht, he's taken everything I got. All I've got's this sunny afternoon. Save me, save me, save me from this squeeze. I got a big fat mama trying to break me, and I love to live so pleasantly, live this life of luxury, blazing on a sunny afternoon. Summertime, in the summertime, in the summertime. My girlfriend's run up with my car and gone back to her ma and pa, telling tales of drunkenness and cruelty. Now I'm sitting here, sipping at my ice cool beer, blazing on a sunny afternoon. Help me, help me, help me sail away. Well, give me 2 good reasons why I ought to stay. 'Cause I love to live so pleasantly, live this life of luxury, blazing on a sunny afternoon. In the summertime, in the summertime, in the summertime. Oh, save me, save me, save me from this squeeze. I got a big fat mama trying to break me, and I love to live so pleasantly, live this life of luxury, blazing on a sunny afternoon. In the summertime, in the summertime, in the summertime, in the summertime.
Informazioaren aria naiz irratian. Pegi Lekuona. Egunon, goizeko 8 dira, ongi etorri naiz irratira. Lakuako gobernuak pentsioak osatzeko herri ekimen legegilea baztertu du. Exekutiboaren sortuko lirateken duplizitate arriskuak, bazterkeria ala proposamenaren jasangarritasuna zalantzan jarri ditu irizpen honek. Mikel Torres, enplegu sailburua. Pues planteaba un complemento universal, desvinculado de ese análisis de necesidad económica de la unidad convivencial. Eso, como he dicho antes, no solamente generaría duplicidades con prestaciones que ya existen, sino lo que más grave creemos es que introduciría una desigualdad respecto a otros colectivos vulnerables. Eta 155.000 sinadurari muzin egin arren, exekutiboaren kontrako irizpena ez da azken erabakia. Legebiltzarreko alderdiek askatasuna dute pentsiodunek proposatutako ekimenaren aurkala alde bozkatzeko, hala ere aurreikusi daitekena da EAJ zein PS Euskadiko Ezkerrak exekutiboa jarraitu eta beraien gehiengoa baliatuko dutela ekimena bertan bera uzteko. Aurreikuspenik okerrenenak bete egin direla salatu du Euskal Herriko pentsiodunen mugimenduak. Iraia Kamra, egunon. Egunon Peli eta egunon entzuleak, pentsiodunak bitan engainatuak sentitzen direla adierazi dute. Kexu dira exekutiboak ez duelako pentsioak osatzeko proposamenaren inguruko txosten juridikorik aurkeztu. Daturi gabe eta herri ekimen lankegilaren inongo loturarik ez duen txosten politiko bat aurkeztu dela azaldu dute. Mugimenduaren esanetan Lakuako gobernuaren irizpenak ondorioak izango ditu. Aipatuko dugu baita ere langabezia ia 4% igo dela abuztu honetan, Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan, Nafarroan berriz 0,53 jaitsi da, hala ere gogoan izan uztailan, BSH enpresan 609 langile kaleratu zituztela. Carmen Maeztu enplegu kontseilariak fokua enpleguaren sorkuntzan jarri du. Navarra mantiene su buena dinámica de creación de empleo con datos récord de personas trabajando, 315.085 afiliaciones a la Seguridad Social, que suponen la cuarta cifra más alta de la serie histórica, por lo que seguimos estando en niveles máximos. Ontxo Gurpegi Euskal Autonomia Erkidegoko enplegu sailburu ordeak prudentzia eskatu du eta urte arteko datuak jarri ditu balioan. Desde el Departamento de Economía, Trabajo y Empleo valoramos estos datos con prudencia y nos gustaría subrayar la importancia de analizar la evolución con perspectiva. Aunque agosto refleja un repunte mensual del paro, la mejora interanual y la calidad creciente en la contratación indefinida muestran que el mercado laboral vasco sigue avanzando. Eta enplegu arlotik ere esango dugu, joan den astelenean Azazetako mendatean izandako zirkulazio istripuan hildako gizona, etxez etxeko laguntza sektorean ari zela lanean Gasteizen ezbeharra gertatu zenean, labek jakitera manduenez. Sindikatu honek baieztatu duenez, 56 urteko biktima Serbio enpresarentzat lanak egiten zebilen. Eta badirudi baitare estatus berri baterako elkarrizketa sekretuak bizkortu egin direla ikasturte hasiera honetan. Arnaldo Otegik Radio Euskadin azaldu denez, EAJaren erreleoa ala Santos Zerdanen espetxeratzea bezalako faktorek elkarrizketa trabatu dute hilabete hauetan, baina akordio bat ezinbestekoa dela uste du subiranotasuna lortzeko. Irakurketa orokor batean Otegik azpimarratu du herriak batura abertzale eta aurrerakoia behar dituela. Besteak beste Santos Zerdanen espetxeratzea aipatu du. Hasta donde yo sé, en materia de estatus, quien hablaba por parte del Partido Socialista, además de alguna otra gente, era Santos Cerdán. Es decir, el interlocutor del gobierno con Junts, con Puigdemont, era Santos Cerdán. El interlocutor del gobierno para hablar de materia de estatus. Eta geriko izan da, Palestinarekiko sustengoa Espainiar estatuko bueltak Euskal Herrian izan duen lehen igaroaldian. Lasterketa Irunberritik igaro denean tentsio uneak egon dira. Protestantze den hainbat lagun errepidera irten dira tropela heltzea zela eta txirrindulariek erritmoa apaldu behar izan dute. Baten batek erorikoa izan du. Une honetan Foru Poliziak zein Guardia Zibilak errepidetik irtenarazi ditu protestantze den pertsonak, hauetako 2 identifikatu dituzte. Eta terroristak bezala tratatuak izateko mehatxoaren aurrean Sumun flotillatik erantzun diote
Benjamin Netanyahuren gobernuari. Zehazki, nazioarteko uraetan izaera zibila duen itsasontzi baten aurka esku hartzea pirateria modernoa dela, horretarazi diote alegi ekintza terrorista bat nazioarteko legediaren arabera. Mehatxuak mehatxu, Gazarekiko blokeo apurtzeko helburuari tinko eutxiko diotela azaldu digu espedizioko ordezkari euskaldun batek. Kulunkatzen Palestinarako bidaiari jarraitzen diogun bitartean, Israelek erreserbistak mobilizatu eta Gazaren aurkako azken erasoldirako prestaketak zabaldu ditu. Aldi berean, Euskal Herrian genozidioa finantzatzen duten enpresari errespetatu askok etxean lasai lo egiten jarraitzen dute. Eta urera itzuliaz nabarmenduko dugu Isuri kutsakor bat arteko Kaparrosoko behi makroetxaldearen jabea den Baile de Odieta kooperatibako kontseilu errektoreko 5 kide epaitu dituztela, egun berean jakinda baitare, enpresa honek bere azpiegiturak handitu halko dituela Nafarroko gobernuaren ingurumen inpaktuari buruzko adierazpen positiboa jasostean. Reclamamos una vez más la implicación efectiva del Gobierno navarro en la defensa e integridad de los espacios protegidos, que son de su incumbencia, así como de la salud de todas las navarras y navarros. Igualmente exigimos al Gobierno de Navarra una postura enérgica frente al lobby agroganadero industrial. Makroetxaldeen ereduaren aurka argiki kokatzea eskatu dio Nafarroko gobernuari Pablo Llorente sustraiko kideak. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Errepide dagokienez badugu nabarmentzeko jazoeraren bat. Bai, 2 kilometroko autopilaketak daude AP bat errepidean, Bergaran Burgoseko norantzan matxura dela eta beraz kontuz puntu horretan. Ados, eguraldiaren nondik norako guztiak, Ikerri Barruzeak. Utasasoiko eguraldia nagusituko zaigu asteazken honetan. Goizean, barnealdeko bailararen batean behelaino pixka bat ager daiteke ere, segituan jasoko du. Bestetik, zeruan goi mailako hodei fin batzuk ikusiko dira, baina hauek ez diote trabarik egingo eguzkiari eta eguraldi eguzkitsu eta ederra nagusituko da. Arratsaldeko lehen orduak eguzkitsuak izango dira, baina arratsalderditik aurrera batetik erdi mailako hodei batzuk ugarituko dira mendebaldetik barrena, zerua zikinxagoa agertuko da, hala ere ez da euririk egiterik espero, barkatu, eta azken orduetan kostaldetik barrena Kantauriar isurialdean hodei baxuak ugarituko dira, gauean zerua estaliko dute, baina gaurkoa mintzat ez da euririk egiterik espero. Haizeak goizean egotik bizi xamar joko du, arratsaldean iparraldera egin eta bolada bizi batzuk utziko ditu lurraldearen hegoaldean, temperatura minimoek eta maksimoek gora egingo dute, bereziki maksimoek, minimoak 12 eta 16 gradu bitartean errendituko dira, maksimoak Kantauriar isurialdean 27 eta 30 gradu bitartean, eta hego isurian 29 eta 34 gradu bitartean, temperatura freskoenak Bizkaiko kostaldean neurtuko dira, altuenak aldiz Herriberan. Jarraizpura teknikan irailak 3 da, asteazkena. Informazioaren aria. Lakuako gobernuak ez du beharrezkotzat ikusten Euskal Herriko pentsiodunen mugimenduak pentsioentzat proposatu duen osagarria. Gobernu kontseiluak herri ekimen legegilaren aurkako irizpena eman du, laguntzen duplizitate, ezberdinkeri eta proposamenaren jasangarritasun eza argudiatuz. 145.000 sinadurarekin Eusko Legebiltzarrean aurkeztutako pentsioen osagarriari buruzko herri ekimen legegila soberan dago Lakuako gobernuaren esanetan. Mikel Torres, Enplegu eta Ekonomia sailburua. Pues planteaba un complemento universal, desvinculado de ese análisis de necesidad económica de la unidad convivencial. Eso, como he dicho antes, no solamente generaría duplicidades con prestaciones que ya existen, sino lo que más grave creemos es que introduciría una desigualdad respecto a otros colectivos vulnerables. Sailburuak dioenez, osagarria ez da beharrezkoa eta bikoiztasun, desberdintasun eta finantza iraunkortasunik ezaren arriskua dituela ohartarazi du. Euskal Herriko pentsiodunen mugimendua Pradales lehendakaria zein Torres sailburuarekin bildu zirenean, osagarriari buruzko txosten juridikoa eskatuko zutela zehaztu zen. Irizpenaren berri emateko garaia ez da txosten honi buruzko aipamenik egon. Torres sailburuak pentsiodunak babestu zituela adierazi du kontrako irizpena ebatziarren. Por tanto, lejos de abandonar a los pensionistas, el sistema vasco de garantía de ingresos ha avanzado en su protección. Pentsioa lanbide arteko gutxieneko soldataren 100% heldu bitarteko osagarria proposatu ditu Euskal Herriko pentsiodunen mugimenduak. Zehaztu dutenez neurriak 100.000 pentsioduni eragingo die, hauetako 75.000 emakumeak. Exekutiboaren kontrako irizpena ez da azken erabakia. Legebiltzarreko alderdiek askatasuna dute pentsiodunek proposaturiko ekimenaren aurka ala kontra bozkatzeko. Hala ere, aurre ikusi daitekena da EAJ zein PSEek exekutiboa jarraitu eta beraien gehiengoa baliatuko dutela ekimena bertan bera uzteko. Eta osagarria
Frantziaren aurkako irizpena iragarri ostean, aurre ikuspenik okerrenak bete direla salatu du Euskal Herriko pentsiodunen mugimenduak. Pentsiodunak bitan engainatuak sentitzen direla adirazi dute. Kexu dira exekutiboak ez duelako pentsioak osatzeko proposamenaren inguruko txosten juridikorik aurkeztu. Daturi gabe eta herri ekimen legegilearekin inongo loturarik ez duten txosten politiko bat aurkeztu dela azaldu dute. Mugimenduaren esanetan Lakuako gobernuaren irizpenak ondorioak izango ditu. Hilak 8 elkarteratzeetan xehetasun gehiago eskainiko dituzte. Eta bestelako erreakzio batzuk ere, EH Bilduk akats larritzat jodu erabakia eta sinadura eskaini duten pertsonekiko mespretxua dela zehaztu dute. Ela sindikatuak ere, exekutiboa kritikatu du, oroitaraziz, pentsiodun asko diru sarrerak bermantzeko errentaren sistematik kanpo gelditzen direla. Informazioaren aria. Goizeko 8:10 arlo politikoari dagokionez esan beharra dugu, dirudiela estatus berri baterako elkarrizketa sekretuak bizkortu egin direla ikasturte hasiera honetan. Arnaldo Otegik Radio Euskadin azaldu duenez, EAJaren erreleboa ala Santos Zerdanen espetxeratzea bezalako faktorek elkarrizketa trabatu dute hilabete hauetan, baina akordio bat ezinbestekoa dela uste du subiranotasuna lortzeko. Orokor batean Otegik azpimarratu du herriak batura abertzale eta aurrerakoiak behar dituela. Besteak beste Santos Zerdanen espetxeratzea aipatu du batetik. Hasta donde yo sé, en materia de estatus, quien hablaba por parte del Partido Socialista, además de alguna otra gente, era Santos Cerdán. Es decir, el interlocutor del gobierno con Junts, con Puigdemont era Santos Cerdán. El interlocutor del gobierno para hablar de materia de estatus con el PNV y con nosotros era Santos Cerdán. Y por lo tanto, que Santos Cerdán esté en la calle, o en la calle digo, en la cárcel, perdón, lo que ha hecho es que en estos meses haya habido un problema, porque él era el que llevaba un poco la negociación de ese tema, ¿no? Bestetik EAJari dagokionez barne prozesua eta zuzendaritza aldaketa aipatu ditu. Haiekin mantentzen duten harremanari dagokionez urrengoa esan du. Nosotros llevábamos más de 6 años hablando muy habitualmente con el Partido Nacionalista Vasco, prácticamente todos los meses. Y eso sufrió una interrupción porque evidentemente, y es normal, porque evidentemente entra en un proceso interno en el que hay un cambio de dirección. Entonces, retomar un ambiente de confianza otra vez, pues va a costar lo suyo, pero no lo digo porque por ningún motivo principal, sino porque evidentemente nosotros con el Partido Nacionalista Vasco de Andoni y de Joseba, pues manteníamos una relación de bastante confianza, pero digo de confianza en términos de que hemos hablado mucho y durante muchos años. Y eso va a haber que rehacerlo ahora, porque desde nuestro punto de vista, el país, y en esta parte del país la mayoría abertzale es más que evidente, necesita la suma abertzale y la suma progresista. Y entendemos que no sumar en abertzale y no sumar en progresista es coartarle al país posibilidades y ambiciones que el país tiene, y es como una hipoteca que no nos permite avanzar todo lo que podríamos avanzar. Informazioaren aria. Goizeko 8:13 gazara begira jarri berra dugu eta nabarmenduko dugu terroristak bezala tratatuak izateko mehatxuaren aurrean Sumun flotillatik erantzun diote Benjamin Netanyahuren gobernuari nazioarteko uretan izaera zibila duen itsasontzi baten aurka esku hartzea pirateria modernoa dela horitarazi diote alegia ekintza terrorista bat nazioarteko legediaren arabera. Mehatxuak mehatxu gazarekiko blokeoa apurtzeko helburuari tinko eutxiko diotela azaldu digu espedizioko ordezkari euskaldun batek. Goibelategi egunon. Egunon Pei, egunon entzule guztiak lehenik eta behin esango dugu Mediterraneoko puntu batetik kronika zabaldu duela azken orduetan Gazarako mugimendu globalak. Kulunkatzen Palestinarako bidaiari jarraitzen diogun bitartean, Israelek erreserbistak mobilizatu eta Gazaren aurkako azken erasoldirako prestaketak zabaldu ditu. Aldi berean, Euskal Herrian genozidioa finantzatzen duten enpresari errespetatu askok etxean lasai lo egiten jarraitzen. Espedizio horretan Gazarako mugimendu globaleko 4 Euskal Herritardoa. Azken orduetan eta berriz ere eguraldi txarra tarteko itsasontzi Xumenek porturantz egin behar izan dutela azaldu digu Itzi izeneko ekintzaile batek, baina gehienek euren bidearekin jarraitzen dutela. Bai, kontua da, atzo ekaitza nahiko bortitza pairatu genuela, eta tira, badakizuenez, barkoetan
goazen askok eta askok, ez daukagu itsasoan esperientzia handirik edo bat ere, eta jende askorentzat oso komplikatua suertatu zen lehenengo bidaitarte hori, eta batzuk erabaki zen batzuk bueltatzea, baina berriz ere abiaraziko dira. Benjamin Netanyahuren gobernuko ministro ultrasionistenak jada jomugan jarri du flotilla 3 aste barru Gazara heldu nahi duen untzidi baketsua. Terroristatza tratatzeko eskatu du Itamar Ben-Gvir segurtasun nazionaleko ministroak. Horrek kondenarik gabe eta bermerik gabe espetxeratuak izateak ekarriko luke. Ez diote ordea, beldurrik estatu sionistari sumut ontzidikoek eta nazioarteko legedia eskutan jarduera terroristak burutzen dituena Netanyahuren gobernua delekarri dute gogora. Terroristak balorea batzuk eta askatasuna defendatzen dugunok, herri honetan badakigu zerbait horri buruz ere, zaharrak berri. Azpimarratzekoa dena da, flotillak egingo duen bidea ur internazionaletik egingo dela, hau da, lege internazionalak une oro beteko ditugula, Israelek interbentzio bat egiten baldin badu flotillaren aurka, bera egongo dela beste behin ere lege internazional hori urratzen, argi eta garbi geratzen da, beste behin ere, zein den estatu terrorista, genozidioa egiten ari dela, azken 7-8 hamarkadatan, baina bereziki azken 2 urte hauetan egunero telebistan ikusten ari garen bezala oso muturrera eramanez. Itxasontziok goraino beteta doaz laguntza humanitarioarekin. Gosete betean erikagaiak eta premiazko medikamenduak daramazkite bereziki. Bai, elikagaiak eta medikamentuak, orduan olakoetan ohikoan eramaten diren elikagaiak, denbora luzaz eta horrelako bidai batean izorratu ezin direnak, esnea hautzan, latak, arrosak eta olako elikagaiak eta medikamentuak saiatu izan da eramaten handik eskatzen dutera, denetarik behar dute eta batez ere gaixo larrientzako medikamentuak eta gosetearen ondorioz nutrizio arazoak dituzten umeentzako eta olako gauza asko. Gazako kostaldera gerturatu ala, oso kontziente dira topatuko dituzten arrisku ez, baina aurrera egingo dutela diote euren helburu nagusia Israel burutzen ari den genozidioa salatu eta ikusarazea ere badelako baita nazioarteko bere bazkideak agerian uztea ere. Nik uste dute beste bain ere herriak mekanismoak hasieratik jarri zituela, azken finean hamarkada guzti horiek daramagulako, herri zapalduok eta zapalduak ez diren herrietatik ere, elkartasunez Palestinaren alde borrokan, orduan herriak beste bain ere ideiak oso argi dituen arren, gobernuek ere zer defendatzen duten oso argi daukate ere, eta euren interese ekonomikoak arriskuan ikusten dituztenean, beti-betiko... Eta Gazari daokienez ere esango dugu, Belgikako gobernuak aste arte honetan iragarri du ofizialki onartuko dela Palestina estatu gisa, irailaren 9 hasiko den Nazio Batuen Batzar Nagusiaren ondorengo bileran, Frantziak, Kanadak eta Australiak iragarritako erabakiaren ildotik. Hala ere, neurri honen formalizazioa Hamasen kudeaketaren amaierara baldintzatu du. Eta aipatuko dugu baitare, atzoko beste albiste bat izan ere agerikoa izan da Palestinarekiko sustengua Espainiar estatuko bueltak Euskal Herrian izan duen lehen igaroaldian. Poliziaren dispositiboa protestaren dimentsioaren aurrean indargabe gelditu da une batzuetan. Zalaparta iturri da Israel Premiertek taldeak bueltan dauen parte hartzea. Lehen protesta esanguratsua Katalunian hasi ziren eta atzo txirrindulariak Belagoarko helmugara gerturatu ala Ikurriña eta Palestinako banderak agerian gelditu dira. Lasterketa Irunberretik igaro denean tentsio uneak egon dira. Protestan zeuden hainbat lagun errepidera irten dira tropela ertzea altzela eta txirrindulariek erritmoa apaldu behar izan dute. Baten batek erorikoa izan du, une horretan Foru Polizia zein Guardia Zibilak errepidetik irtenarazi ditu protestan zeuden pertsonak. Hauetako 2 identifikatu dituzte. EH Bildu Sumar zein Podemosek Israelek bueltan duen parte hartzea baztertu dute, Gazako genozidioa zuritzen duelakoan. Maria Txibite lehendakariak iritzi aldatu du eta salatu du Israel gobernuak
kirolaren bitartez bere burua zuritu nahi izatea. Eta gaurko honetan, buelta, Bilboko kaleetan zehar izango dugu, Bizkaiko herri ezberdinak ere bisitatuko ditu, Espainiar estatuko itzuli honek protesta gehiago espero dira, eta testuinguru honetan Gernika Palestina ekimenak ere mobilizatzeko deia burutu du. 8 hitzordua eginen dute ibilbidearen amaieran Palestinako ikurrekin mobilizatzeko. Egunean zehar hainbat herritan egin dituzte deialdiak, bueltan bertatik pasatzen den unean elkartasun adierazpenak egiteko. Eneko Gerrika Beitiak herri ekimeneko kideak Israel Premiertek taldearen parte hartzea kritikatu du. Porque a día de hoy, ante un genocidio que estamos viendo en todo el mundo, está actuando en competiciones internacionales con total normalidad. Y aquí normalmente siempre se suelen mezclar diferentes debates que creemos que es pertinente también aclarar y hablar con transparencia. Porque no somos nosotros los que hemos dicho. Buelta igaro bitartean ez ezik, ostiralean irailaren 5ean ere egingo dituzte mobilizazioak. Udaletxeen aurrean elkartuko dira burrunba egiteko, agintari galdegiteko eskuartu dezatela eta euskal jendartearen aiari jaramon egin diezaiotela. Informazioaren aria. Goizeko 8:20 hezkuntza kontuak aipagai goiz honetan ere, EHUko errektoretza taldeak ikasturte berriari ekin baitio elkarrizketa eta elkarlana lehenesteko helburuarekin. Eskolak hilaren 8an hasiko dira eta irekiera ofiziala irailaren 10ean burutuko dute Imanol Pradales lehendakariarekin batera, zehazki 3 lan ildo nagusirekin ekin dio ikasturte berriari EHUko errektoretza taldea, Joserra Bengotxeak azaldu denez, bantzute bira burutuko dute ikaslekin, irakaslekin, ikertzailekin ala administrazio zerbitzuetako langilekin, beste delako gakoetako batera izango dira aurrekontuak, elkarrizketa zintzu eta leiala sustatuko du EHUko errektoreak Eusko Jaurlaritzarekin eta nabarmendu du baita ere 2026. Urteko aurrekontuak prestatzeko lanetan dabiltzala eta esandakoetan ere nabarmendu du Bengoetxea errektoreak matrikulazio prozesu oraindik zabalik egon arren, unera arte 8.750 ikaslek bat egin dutela EHUrekin eta nabarmendu dute baita ere izena emandako guzti horietatikan gradu euskaraz egingo dutela 10 ikasletik ia 6. Nahiko oreka daukagu bi hizkuntzen artean, baina oreka hori euskararen alde dekantatzen ari da eta hori ere berri pozgarria da, zeren adierazten du gauza izango garela gure gizarteari euskaraz trebatutako ikaslegoa eskainiko dioguna. 2.290 ikasle baino gehiago kasiko dute ere Nafarroako Unibertsitate Publikoan ikasketak, orotara 11.000 ikasle baino gehiago izango ditu unibertsitate publikoak eta asteartean hain zuzen ongi etorriare eman zitzaian ikasle berriei Iruñeko zein Tuterako kanpusetan. 27 gradu eta 10 gradu bikoitzeko 9.200 ikasleek asteazkenan hasiko dituzte klaseak eta gradu ondoko ikasleak gehituta orotara 11.000 ikasle baina gehiago izango ditu Nafarroako Unibertsitate Publikoak. Eta matrikulazio ere zabalik da. AEKako euskaltegitan herritarrek kanpainaren leloak dioen bezala, euskara eroso ikasi eta bizi euskara modu erosoan ikasi aldezaten eta ondoren hizkuntza horretan eroso bizi daitezen. Horretarako euskaltegiak ikasteko leku erosoak izatea nahi dute eta ikaslek euskara esparru guztietan erabiltzeko tresna nahikoa izatea, lagunekin, familian, lanean edo aisialdian. Hala azaldu dute AEKako Nazio Kontseiluko kideek Gasteizko Zadorrako euskaltegian egindako aurkezpenean. Matrikulazio kanpaina aurkeztaz gain mezu ozen eta argia helarazi nahi izan dute. Helduen euskalduntza sektore estrategikoa dela euskararen normalizazioan eta bizi berritzean eta herritar guztiek dutela euskara ezagutzeko eskubidea zeregin komunitarioa delarik. Beraz, beharrezkotzat jo dute euskalduntze prozesu osoan doakotasuna ezartzea euskara ikasteko eskubideari behar bezala erantzuan analizateko. AEKak 100 euskaltegi baina gehiago ditu Euskal Herri osoan eta horien bitartez beste herri askotara ere iristen da. Ikasturte honetan euskaltegi berriak edo berrituak izango ditu Endaian, Azkainen edo Lodosan. Eta abek eskakizun asimetrikoak eta partzialak kreditatuko ditu lanpostuetako hizkuntza errealitate berrietara egokitzeko. Lanpostu bat ahozko gaitasunak desberdinak direnean emango dira asimetrikoak, partzialek desgaitasuna duten pertsonak kreditatuko dituzte. Aste arte honetako Gobernu Kontseiluaren ostean Gasteizen eskainitako agerraldian eman ditu azalpenak Ibone Bengoetxea kultura eta hizkuntza politikako sailburu eta lehendakari ordeak.
En la mayoría de los casos se trata de puestos en los que las habilidades orales tienen mayor importancia o peso que las habilidades escritas. Azaldu duenez, lanpostu bateko ahozko eta idatzizko gaitasuna desberdinak direnean emango da hizkuntza eskakizun asimetrikoa, eta gehienetan ahozko gaitasunek garrantzi pisu handiagoa duten lanpostuak direnean. Horrela, B2, C1 maila sortuko da, da B2 maila idatzia eta C1 maila ahozkoa, edo B1, B2 maila, B1 maila idatzia eta B2 maila ahozkoa. Abre la posibilidad a que los 150.000 puestos de trabajo que componen el sector público vasco puedan actualizar sus perfiles lingüísticos. Gainera, hizkuntza eskakizun partzialak sortuko dira desgaitasunen bat duten pertsonei hizkuntza trebetasunen egiazpena errazteko haien ezaugarrietara egokituz. A2 mailara arte doakotasuna zabalduko dute ere azaldu du Bengoetxeak. A1, A2 eta C1 mailan komunikazio gaitasuna hobetu nahi duten 16 eta 18 urte bitarteko gaztentzako laguntzak ere aurkeztu ditulakoako gobernuak. Aurreko ikasturtetan martxan jarritako doakotasun politikei jarraipena eman nahi dio exekutibak, eta horretarako 4,96 milioi euro bideratuko ditu, iaz baino 152 gehiago. Informazioaren aria. Eta Jaizkibel konpainiak salatu du, Hondarribiko udalak ez duela aurrera pausorik eman hilaren 8an berdintasunezko alardea gondadin. Egungo udal gobernuak erentzia zaila izan duela onartu arren, aurten aurrera pauso gehiago emateare espero zuela adierazi du ohar batean. Konpainia mistoak atxekabez salatu denez, joan den urteko ebazpenak, geroztik ez da berritasunik izan, hilaren 7an lehen aldiz, Salbean eta udalak herritarrei eskaintzen dien agurran parte hartzeko erakutsi duten borondatea ezik. Jaizkibelek aitortu du, aurten aurrera pauso gehiago espero zituztela, aldaketaren aldeko apustu egiten duten eragile pertsona eta indar politiko ezberdinak babestutako prozesuan parte hartu izanagatik. Gogoan izan behar da, 2023 urtean Eusko Alderdi Jeltzaleak alkatetza galdu zuela eta egun Abotxan hitzekoa dela herriko alkatea. Udalak adostasunaren eta elkarrizketaren alde egin duen arren, Jaizkibelek zehaztu du horretarako sorturiko foroetan inoiz ez dutela parte hartu emakumei alardean parte hartzeko eskubidea ukatzen dietenek. Eta nazioartera jo beharra dugu berriro ere, eta nabarmenduko dugu Ameriketako Estatu Batuek Venezuelatik zetorren drogaz betetako itsasontzi bati eraso egin diotela, erantzuna ere dagoeneko badago. Venezuelak esan du, argitaraturiko bideoa faltsoa dela, adimen artifizialaz egina. Goibelategi, egunon berriro ere. Bai, egunon Pegi, Estatu Batuetako presidente Donald Trumpek dena den, atzo baieztatu zuen Estatu Batuek drogaz betetako ontzi bati tiro egin ziola itxuraz Venezuelatik zatorrena. Dena den ez du azalpen gehiagorik eman eta ez dago argi zein izan den operazio militarraren inguruko helburua. When you come out and when you leave the room you'll see that we just over the last few minutes literally Estatu Batuetako presidentearen hitzetan drogak zeramatzan ontzi bat suntsitu dute gaineratuz ikusi eta irakurriko dutela herritarrek. Era berean Venezuelan ustez egin zen operazio militar hori duela egun batzuk Washingtonek aktibatu zuen edapen militarrarekin lotuta dago, helburua narkotrafikoaren fluxuari aurre egitea delarik. Trumpek Dan Kane Estatu Batuetako buruzagi sinestezina goraipatu zuen eta Venezuelako ontziaren aurkako erasoaren berri eman zuen. Edapen militar horrek gainera Venezuelako presidentearen Nicolás Maduroren gaitzespen orokorrak ari du. Caracasek salatu baitu, Estatu Batuek Venezuelan gobernu aldaketa bultzatzen saiatu direla eta zuk esandakoa Pegi esan dute baita ere, adimen artifizialaz egindako bideo bat izan dela guztia. Eta nazioartetik jarraituz, misilak, droneak, misilen aurkako ezkutuak, ala iturri batzuen arabera arma nuklear berri bat izan daitekena. Txinak arma berriak aurkeztu ditu, asteazken honetan desfile militar erraldoi batean, 1945ko Japoniaren aurkako garaipenaren urteurrena ospatzeko. Txinaren aliatu nagusiak bildu dira bertan, Ameriketako Estatu Batuei mezu bat bidaliz. Bada ekitaldian Xi Jinping Txinako presidentearen hitzaldia izan da entzungai, honek tropak ikuskatu eta askapenerako herri armadaren modernizazioaren berri eman du punta-puntako armategi erakutsiz mundu osoari, bereziki Trumpen gobernuari. 中共中央全国人大
Vladimir Putin Errusiako buruzagia, Kim Jong-un Ipar Koreakoa eta Miguel Díaz-Canel Kubako presidentea bertan izan dira edota Alexander Lukashenko Bielorrusiakoa ere. Baina esango dugu Iran, Pakistan edota Birmaniako junta militarreko ordezkariak izan direla ere. Eta Asiako egoekialdean berriz, Vietnamdarrek aurrekaririk gabeko desfile militar batekin ere ospatu dute Japoniaren okupazioaren ostean, Parisetik independentzia aldarrikatzen zueneko 80. urteurrena. Independentzia odola isuriz, bermatuko duen ordea, Frantziari eta Ameriketako estatu batuei askapen gerra bana irabazita. Eta testuinguru honetan, desfile militarren ponpatik harago, Xi Jinpingek eta Vladimir Putinek euren bi estatuen arteko ustezko harreman honen erakustaldia gauzatu dute, bien arteko goi bilkura batean, eta Rusiak zein Txinak mundu ordena bermatzeko duten ardura aldarrikatu dute, Shangaiko taldearen goi bileraren testuinguruan bildu dira bi estatu buruak. Errusiako presidenteak harremanak bere herrialde eta Txinaren arteko harremanak aurrekaririk gabeko maila on batean ziurtatu du. Eta anfitrioi txinatarrak ordea lankidetza estrategiko integralaren aldebiko harremana goraipatu du eta mundu multipolar baten izenean harreman horiek estutzeko prest agertu da baita ere. Guztiz urrunago dauen leku batean esango dugu Brasilgo fiskaltzak Jair Bolsonaro presidente hoia espetxeratzeko eskaera ere gauzatu duela eta 40 urteko kartzela zigorra eskatu du, bera eta beste 7 auzipeturentzat. E consequentemente sua Suprema Corte só tem a lamentar. Orden demokratikoaren aurkako 5 delitu egin izana leporatu die fiskaltzak Bolsonaroren aurka egiten ari diren epai historikoan. 2022ko hauteskundeak galdu ostean estatu kolpe bat ematen saiatu izanagatik epaitzen ari dira zehazki Bolsonaro eta osasun arazoak aitzakia izan dira Bolsonaro epaitegian ezagertzeko. Demoraes epai entzungo dugu. História republicana brasileira se tenha novamente tentado golpe de Estado. Fiskaltzak defendatu du estatu kolpe saiakerarekin diktadura ezarri nahi zutela Brasilen. Eta astearte arratsaldean Salvador Illa eta Carles Puigdemont presidentek bien arteko bilkura izan dute Bruselan. Bilera ordu eta erdi iraun zuen, baina ez zuten hitz egin dutenaren berri eman. Bilera Illak Kataluniako lehendakaritza hartu zuenetik urtebete baino gehiago igaro denean eman da, eta Illaren exekutiboak bilera hori presidenteak bere aurreko kargudunekin izan dituen bileren baitan kokatzen du, normaltasun instituzionalaren baitan. Puigdemontek bileraren ondotik gisa sare sozialean egin du bileraren balorazioa, ez normaltasun egoera betean bizi direla berretsi du normaltasun demokratikoko egoeran, erbesteko presidentaren esanetan bilera hori duele hilabete asko egingo zelako, eta ez Bruselan baizik eta Generalitateko jauregian, Bartzelonan, Kataluniako hiriburuan. Eskerrik asko bai. Gero arte. Kirol aria, naiz irratian. Realeko kirol zuzendari Erik Bretosek balorazio baikorra egin du uda honetan egindako fitxaketak eta irterak ikusita. Azaldu duenez, taldearekin pozik daude eta jokoaren eta adinaren aldetik profilen anistasuna dutela Europako lehiaketetan sartzeko helburua lortzeko. Bretosek azaldu duenez, Kaletakar, Gede, Soler eta Herrera bezalako lau fitxaketak beharrezkoak izan ziren gazten garapena laguntzeko hierarkia duten jokalariak ekarri dituztelako. Eta hauek ibilbide handikoak direla maratu du. A mí me gustaría decir que estoy muy contento. Yo estoy contento con el equipo que hemos construido. Pienso que es un equipo que tiene una variedad de perfiles importante, tanto a nivel de juego como a nivel de edad. Y creo que es un equipo que hemos construido que nos va a permitir luchar por todos los objetivos que nos hemos marcado, que son muy ambiciosos. Irterak ere izan dituzte eztabaidagai eta batez ere Sadik eta Odriozola izan dituzte hizpide. Bretosek adierazi du Sadikek asko zezkaintza gehiago izan dituela, baina Valentziara bakarrik joatea nahi zuela eta hori ez dela onartu.
Odriozola bere aldetik beti profesionala izan den jokalaria dela azpimarratu du Bretosek, baina irten biderik ez dutela aurkitu oraingoz. Taldeko gazteek ere protagonismoa izan dute. Bretosek adierazi duenez, honez gero 5 gazte ari dira lehen taldean, baina Zubietako apustua bizirik dago. Klubaren egoera ekonomikoari buruz ere galdetu diote Aperri Bairi, presidenteak gogorarazi du 2018an 45 milioi euroko zorra zutela, baina orain 70 milioi dituztela, eta azken urtetan Zubietan inbertsioak egitea erabaki dutela. Azpiegitura berriak eta Zubietako instalazioak hobetzea izango da etorkizuneko apostua. Eta aipatuko dugu baita ere Sergio Fernández Alaveseko kirol zuzendariak nabarmendu duela taldea oso pozik dela, Denis Suarez bere taldean izateagatik eta beste baldintzatan Suarez ez litzatekela Alaves egongo aitortu du, naiz eta dena hobetzeko aukera badagoen baita ere. Hain zuzen aurkezpenean ilusia eta gogoa nabarmendu du Suarezek. Vengo con mucha ilusión, con muchas ganas, a un club que ya está consolidado en Primera División. De las últimas 10 temporadas, 9 está en Primera División. Y vengo a ayudar al club a dar un paso más, que no solo sea estar peleando y sufriendo en las últimas jornadas. El proyecto con los jugadores que han venido y con los que ya estaban consolidados, pues llevo aquí unos días, he visto un poco el club, el equipo, y creo que se dan muchas circunstancias para poder hacer una gran temporada y, como dije al principio, que el Deportivo Alavés dé un salto más, un paso más. Eta kirol kontuetan ere txirrindularitza ipagai, Binegok Belaguako igueran erakutsitako indarrak Movistar talde nafarraren garaipena zapuztu du. UAE taldeko australiarrak aurtengo edizioan lortzen duen 2. garaipen erdietsi du sendabiban hasi eta Belaguan bukatu den 10. Espainiar itzuliko etapan. Movistar talde nafarreko Pablo Castrillo eta Javier Romo 2. eta 3. izan dira. Sailkapen nagusian lider aldaketa egonda. Jonas Binegar daniarrak maillot gorria eskuratu du berriro ere, favoritoen taldean Joan Almeida tarteko helmugaratu ostean. Buelta 2025 Euskal Herrira iritsi da astearte honetan, sendabiban hasi eta Belaguan amaitu dena 10. etapa zehar, Ikurriñak eta Palestinaren aldeko banderak eta aldarriak oso nabariak izan dira. Dena Israel Premier Tech taldeari boikota egiteko helburarekin Gazan egiten ari den sarraskia salatzeko. Baskoniak berriz Paolo Galbiati entrenatzailea aurkeztu du, teknikari italiarrak klubaren historia goraipatu du eta honetaz gain nortasun eta anbizio handiko taldea eratu nahi duela berretsi du. Galbiatik anbizio eta nortasun handiko Baskonia sortu nahi du. Por mí es una emoción muy grande estar aquí. Es un sueño porque Baskonia es un club, tiene una base de fan muy importante, muy larga, una historia increíble de jugadores fantásticos, están aquí muchos años o pequeños años por andar en el NBA o a nivel muy alto. Para mí es fantástico, la organización es increíble, el mío staff es increíble. Zurne Bilbao basketek Darum Hilliard aurkeztu du jokalari estatubatuarra pozik azaldu da hartu duen erabakiarekin eskaintza ekonomiko hobeak izan dituen arren. Eta zorionekoa, entzule, Atletik eta Osasuna izango baitira nor baino nor aurtengo Euskal Herria txapela lortzeko lehian, irailaren 4 da hitzordua, bihar bertan Barakaldon eta Naiz Irratian zuentzako sarrera bikoitzak dauzkagu, beraz, bidali zuen porra ala aurreikuspena gure WhatsApp zenbakira, 644 632 telefono zenbakira. Ligasi berritan, Balberderen Lehoien eta Litxiren Osasunaren sasoia neurtzeko hitzordu garrantzitsua izango da urtengo txapela. Irailaren 4 arratsaldeko 8:30 Barakaldoko Lasesarren da hitzordua eta esandakoa bertara joan nahi duzuela, bidali zuen porra gure WhatsApp zenbakira 644 632 telefono zenbakira. Animo, sorte on. Euskotrenek jakinarazten du. Zarauzko Euskal Jaian mugitu Euskotrenekin. Irailaren 9 zerbitzu bereziak jaiaz gozatzeko autoaz kezkatu behar izan gabe. Ordutegi guztiak webgunean eta aplikazioan. Egin bat mugikortasun jasangarriarekin. Euskotren, Eusko Jaurlaritza.
Burdindegi honek aukera profesionalik handiena dauka. Instalaziorik handienak eta erosoenak eta aholkularitzarik onena tresnei eta makinei dagokienez. Alkain Hondarribia eta Alkain Astigarraga. Erantzunik profesionalena hauetan ere bai. Iturdindegia, laneko arropa, eraikuntza materialak, pintura. Bai, Alkainen! Bederatzigarren Euskal Herria txapela iritsi da. Iraiaren 4an, ostegunez, 8:30 Barakaldoko Lasesarre zelaian. Atletik eta Osasuna final handian aurrez aurre. Euskal futbolaren arrotasunak, zaleen pasioak eta zelaiaren emozioak bat egingo dute beste behin ere. Ez zaitez geratu kanpoan, etorri bizi partida eta gozatu giro paregabeaz. Eskuratu zure sarerak ehkirola.eus webgunean. Euskal Herria txapela, futbola, bihotzez. Ikus dezagun, zer gertatzen den, baina momentuz lehia bizia urdei bai eta horio. 200 metroren faltan 12 segundu ateratzen da biltzalako, Dolose aldea bigarren tokian, Donostiarra 3. tokian, eta... Igandeko denbora egin du, Bai, segundutxo bat hobeago gaian. 0-4-77 Bermeok, haze poza guztiena Gorkaren berri. Horrez dago asko esateko. Iritsi da Arraunearen urteko hitzordu nagusia. Kontxako bandera zuzenean Naiz irratian. Igande honetan, 11 hasita analisi honenarekin. Kontxako bandera, Naiz irratian. Informazioaren aria. Goizeko 9:20 gutxi, heldu zaigu analisi mailari tarte egiteko unea eta ikasturte berriarekin, solaskide berriak izango ditu gurekin, naiz eta ezagunak ere izan, horietako badugu Ane Urkiri, naiz.euseko zuzendari, egunon? Kaixo, egunon. Zer moduz ikasturte hasiera? Ondo, ja bihar zan, herrixan ere martxa pixkat, ez? Bai politikoki, bai, sindikatuak ere martxan, ja pixkat, abuztuko lehorteari bizitzasun pixkat ematia tokatzen zen, eta hementxe, martxa horretan abiatzeko gogoz. Bizi arritmoak aldatu zaizkigu, esan. Bai. Eta baita ere gurekin ere finko mantentzen dugu, ekin Atorra Sagasti kazetari eta filosofoa, egunon? Egunon denai. Gaur aste azkeneko analisi mai honetara ekarri zaitugu, baina beste solaskide baten ordezkapena egiten, baina esango diogu gure entzulei ere, astelenean ere bueltan izango zaitugula Garbine Birrunekin. Bai, badakizue, nola da, pareja de hecho. Hori da. Honezkero egin da gaude. Asteburuaren ondoren ari aurre egiteko prest, eta bai, plazer bat, noski baietz. Politikari batek duela urte pare batzutan esaten zuen horre politikak polimaitasuna behar zuela. Begira. Gora berak egiten ditugu gure analisi mailak osatzeko ere. Akaso hori izan daiteke, ezta? Hori da. Elkarbanatzen jakin, noski. Hori ere osasuna da. Bai. Eta ez dizu, galdetu, udatzer moduz, gogotxu hasi alduzu ikasturtea? Bueno, bai, ezta? Hanek ere alaxe dio, nik uste dute erritmoa berreskuratzeko egiten duela. Sumendiak gogoko ditut, baina zute turismoa pixka bat egin dut. Bizkaiko holkotik Atlantia aldera, Galizia aldean, eta ia esan da pixka bat pantalla aldatu, kirol pixka bat egin, eguzki hartu eta indar berritzeak, ez du preziorik, zoritxarrez ez du preziorik. Hain zuzen, oporretan ala ikasturtean zehar egin beharreko lan batzuk aipatuko ditugu lehenbizi, elikaduraz hitz egingo dugu, zehazki txal haragirik gabe gelditzeko arriskua ohartarazi baitu ene sindikatuak. Gizendu eta haragia merkaturatzen duten baserritarrak esplotatuak izaten ari direla salatu du Gipuzkoako EHNek. Haien arabera ekoizpenen kostuak asko igo dira azkenaldian eta ekozleei haragiagatik ordaintzen zaizkien prezioak ez dira iristen gastuak estaltzera. Hortaz ez da errentagarria txalak gizentzea eta haien haragia saltzea. Gehiago jakiteko ere, gurekin dugu Garikoitz Nazabal Gipuzkoako eneko presidentea, egunon? Bai, egunon. Zail dago txalen hazkuntza, kostuaren igoeraren berri eman duzue, zehazki zeintzuk dira igo diren kostuak? Ulertu behar da, txal gizenketa bi fasetan nola dote banatu genezakela, ez? Askotan jendeak pentsatzen baldin badu, kostu gilo diela, pentsatuleke elikagaie, argindarrak, insumoak esaten zaiona, azken urte hauetan gehiena izan den egoera, prezio egoera daukionez, horako gauzak izan diez. Baina, esaten dut, bi fasetan bezala, azkenen,
ulertuko du alde batetik txalandean jaiotza ekoizpena behiei dagokien arloa egongo litzakela, eta gero ja bigarren autu bat inbarra hau. Azkenen dela amangandik apartatzen denean txaloi, normalen pasteroa esaten zaio, 5 hilabete, 7 hilabete, eta arte hortan deiken animalia, erabaki bat hartu barraula, eta txaloi gizenduko den edo ez da. Eta orduan txalo horrek merkadu balore badauke, badala gau baserritarrek erabaki hartuko duenak txaloi gizentzea, edota arrazoi ezberdinagatik ez. Eta hori intartzen dago bat ekonomikoa, noski. Arrazoi ezberdinetarteko merkadu balore hori gizentzea sartu behar diren txekorroina iotzen junda. Esportazioak asko eragindo, bate Afrikako herrialdeta, eta orokorren Europa mailan behien zensua jetxidanakin konsumak mantendu, kanpo tira hori egoten da, eskaintza eta eskarin arteko oreka horrek, ekarri prezio egoera, fuertek. Eta hori azkenen, aragi behien sektorea, aragitako txekorrak ekoizteko behien sektorea, sektoreantzako esango dugu oso ona dela. Horrek iten dolako, hoin behar dolako, bideragarri ekonomikoki, behiekin lanen nahi gehan kontue. Baina, zer pasatzen da, aragi ekoizteko baldin bada txekorrek izen din behar dela. Konsumoako bideratu izateko. Eta txekorro horrek eukidon balio igoera, eta gizendutako txekorra aragi esango dukena ordaintzen dana, ez da modu orekatu baten iozkun. Eta orduan, geroztetan jende gehiago aida erabaki hartzen ez gizentzekoa, edota txaloin nola baite, honezte esan fuga bat bizitzen nahi gehala, baita ere, bai Espainiko gizendegita edota esportatu gizateko, ez? Orduan, karo, lehen esaten duna, ez da materia primak jo diela zuzenen eta koloko gora bat, baizik materia prima principalena txekorra beha da eta txekorran balorek disparatu indiela, ez? Orduan, gizentzeko txekorri gabe. Gelditzen egea eta ondorioz aragi gabe. Horre, deigarria da hori ere bera, berez propioki eskaria eta eskaintzaren legearen oiko legek aipatzen dutena da, horre gutxiago eskaintzen baldin bada, gehiago ordaintzen dela, txekor gutxiago baldin bada, gehiago ordaindu beharko zen, teoriak hori dio, akaso? Bai, eta teoria hori adibez, estatun lonja bidez eta asko funtzionatzen da, eta azken urte pare bat badi, pixkanaka, gora esitzen hortan, txal pastero oin edo iguerakin, proportzionaltasun baten aragin prezio iotzen jundara. Eta hemen aldiz, tokatu zaigu, ja COVID-an ondorenko faseoitatik lehen epatuetan insumon igoerak, ontzio lehorteak, beti haitu behar izan dugu atzetik, sindikatutatik, presio inez, batipat merkaduen asko kondizionatzen den distribuzio katekin eta abar, edo tatartzen daren beste zenbait eragilekin, izan kooperatiba eta laukokin, preziok defenditzen, hola hori esateko. Eta kasu hontane, gabiltze guztiz atzetik. Estaduko lonjatan kotizazio ikusten ditu gizendutako txekorrenak, eta hori azpimarratu nahi genduen atzoko prentsaurrekoak gine bai, hemengo ekoizpenain zer ikusik ez dauken, gizenketa sistema batzuk, eta, volumenak ja ez diez, konparableak ez, osea, hatuko ginela esko, 10-15 txekor gizentzen dituzten gizendegi sistema batzuk, txekorrak alestigo saltzen nahi dela, kalidade sistema ziurtatu batzutan produzitzen den aragie baino. Eta orduan, hor dau gure salaketa baita ere ez, alde batetik deialdie baserritarrei, gure produktuen prezioa defenditu behar deulako, baina zoritxarrez askotan esan izan duen bezala, baserritarrei produktua eusi jentzaio, zoritxarrez, elikadurakaten legeare zerbait egatik martxan jarri zen. Esan eta azkenen empoderamentu falta dalako prezio defenditzeko garaien. Eta kasu hortan, baserritarrake konstienti izan behar dolako, ze kotizatzen duen animali horrek numero genin beharra darelako, eta hor mezu bat zabaldu, eta batipat mezua eosten nahi dien ointzako, izan esaten distribuzio kateoik, arakinek, bitartekarik, kooperatibak, txekorrak, nola baite ez da txekor guzti prezio berdin ez duek itzen gizendutako esan nahi dut. Genen ez da berdina, txalisko bat, ar bat, kilokin ditzakena, forma hundi dituna, aragi kilo asko ekoizten dituna,
edo merkatuko bonboiak esango genuke, kutixi batzuk direnak, igual, txal urrixa, igual, arakinetan, eta igual, merkadu delikatesen bat daukela nola baita esateko, orduan produktu galestiko die. Eta horregatik esaten genuen, gutxinez, saltzen den txali merkenak, 8 eurotik goiti junbarra daukela. Eta gaur engoie baserritar asko, 6 euro pasan kobratzen nahi dienak. Eta gutxi gora bera, ideia bat egiteko, baserritar bakoitzak txal bakoitzagatik, zenbat diru galdezake? Bueno, hemen dau diferentzi importante bat. Bada galera zuzena, zuk beste baten txegorrak eosten badituzu, txegorra ordaindu iten dezulako, horra ituko gineke, lasai asko, 100-200 euroa txekorroi gizenduta galdu dezakela baserritar batek, eta hemen pasatzen eran, pixka paradogikoa egoeroi da, zu behie badituzu, hemen aragieko izan duen, ia denek, etxeko txegorra bakarrik izan du, edo erositako izan du, denok behie dauzku, batzuk etxeko txegor horri ez badiozu balore bat ematen, hasierakoa, zena ere gizendu edo ez erabakitzeko hortan, U0 konsideratzen badezu, jende ez dela kontuatzen, beste galtzen haitu daitekela. Baina jendea pentsatzen da, ni 6 euro, noni 7 euro saltzen nahi baldin banez, oin dalo 30 urte baino, behintzak galesti guai egitu saltzen. Ja, zaitu, eske txekor horrek, oin dala 2 urte edo 3 urte baino, igual doblea balio do, merkatun. Eta jendea hortaz kontuatzen hasten da neinen, eta batzutan, denborak edo, pixkate euskorra galako sektore bezala, edo oiturak, edo gauza asko dare, jende azten da numero egiten esaten baino, nahi txekorra, merkadun patzen baldin badia, 1.200, 1.200 euro, segun ze txekordan, ze genetika dauken, animalik die, eta diferentek die, eta balorek ala dauzkea, azten da pentsatzen, nik gauzertako gizendu behar dut, 300 euro gehiago ez ditut kobratuko, gizenduta salduta, eta kostatu batze gizenketa beste 700-800 euro. Orduan, hoi geroz eta jende gehiagon burua iristen da ninen, txekorran fuga azten zaigu. Eta hoi da nola baina, salatu eta gelditu arazi beharra daukuna, ez? Aragi izango baldin bode Euskal Herrien, eta gaina oso harro gure kalidadez, gure Euskal Aragita, zitzeiten deu, txegor gizenak tokatzen den prezio inbarra dauke. Eta bestela, aragi gabe gelditzen ari. Hain zuzen, zentzu horretan ere, arreta deitu dezake, txekorrak esportatu egiten direla. Zeintzuk dira, abelburu hauen helmuga? Azken urte mordo baten, Afrika eparraldeko herrialdeta jundia. Batzutan, baina Estatu Espainola historiko gizan aragi esportatzaia. Importatzaia ere gauza askotako, baina batipat, txal gizenak, Libia eta zeare bai, Libia ez, Libano, eta Marrokose bialtzen zienak. Baina azken urtetan pasatzen nahi da, ez guk esaten bezala, parabrisaseko eltsoa gea, ez? Gu mundun zentorra gala pentsatzen badeure, eta horre hondi atzenbait aldaketa, Marrukosko erregeen kasun, esaten dugu erregea, gobernu izango da noski, baina erabakik hartzen dituenen, zer egin dauken gura bai txekorretan, arkumetan, igotzat. Da, merkadu kondizionatzen du izugarri, kanpo eskari horrek, ez? Eta gizenak ematen zituen bezala, azken urtetan hasi die, gizentzeko animalik ematen. Zer, behin irakurtzen egin nintzen, ez dakit, ala izango da nedoz, baina Marrukosen adibidez, oso baldintzak askarra dauzkela behiek eukitzeko, amak, segun dugu, hemen, amakin eta nahiko ondo lan egiten baldin badeu, daukun, askotan erie, belarra, larrek, igualtzat, mendilarrek garbituz eta olako lanetan, han oso baldintza txarrez euskala behiek eukitzeko, baina oso onak txegorrak izentzeko. Azkenan, zana baukerako, zerealaito baukera badaukerako, eta bar. Orduan, erabaki bat hartzen danetik, herritarrei, aragia, modu, ez dakit, asekible baten, eman behar zaielo eduki behar duela, han, interbenitzen amarkadue, diruz laguntzen hasten da, esportazio, aragi erosketa hori horrek ekatzen du, tira. Eta azken urte pare baten, esatizu, eta dago beste faktorea, Europa mailan, egizketan 8 urteetan 20 milioi behi, abelburu, etxi diela. Eta horregatik, bajadoi danak, eta beste herrialde batzuk tira hasten baldin bada, hauxe pasatzen da. Eta ulertezin egiten zaiuna da,
oain arte beti, bertako kalidadeko ekoizpenak produzio generiko inalden, eta ez duaztu behar, hemen kalidade esaten danen ez da esateatik esaten, ez da oso onak bertako behalako eta herrikirola patrozinatzetulako labelak. Ez, horretzetik kalidade ziurtatu badau, pliego batzu dare. Hemen gizenketan zerealak ibiltzen ditu, gaina portzentaje oso altutan, elikain naturalagoik izateik ez dau, erabiltzen dira forrajek, ez da erabiltzen ureaik, alege adbluik, atzo komentatzen gendun bezala, zati formula askotan legezkoa da, kantidade batzutan ibiltzea, osea, erabat ezberdin edan ikeko modu batzutak egizketan. Da historikoki beti, 60, zentimo, euro bat bitarte goitik ordaindu izan da bertako ekoizpen hori, beste generiko horren alden. Eta guain, ulertu ezin gare, ez dala gehi ordaintzen, azpitik ordaintzea ino iristen dala. Eta hoi hemen bakarri pasatzen nahi zaio. Atzo irakurtzen gendun, eran egun, Alimerkak Asturiasko txekorra, IGP esaten zaiona, euskarazko indikazion geografika protegida, euskal okela dan bezala, babes dienak, Europa mailan eta, ze preziotan itxituztenak hitzarmenak, produktore kobratzeko. Zari hemen, linealen bezeroa ordaintzen nahi da, baina baserritarran gana ez da iristen, diferentzialek. Orduan, badau, hor zer egine. Guzti horiekin gelditzen gera, errealitate esanguratsua aurkeztu diguzuna, gaurko honetan Garikoitz Nazabal, Gipuzkoako eneko presidentea, eskerrik asko gurean izategatik. Ez, nahi zuenako. Ezakit, zelako testu ingurua azaldu diguna Nazabalek, ezakit, deigarria iruditu zaizue akaso Euskal Herrian sortutako txekor hori atzerrira bidaltzea, kanpoan loditzea merkeagoa delako, eta gero hor kalitatearen ez baia guzti horiek airean gelditzea? Nik uste, sektore askotan ematen dan joera bat dala, bai, ez azkenian errentagarritasun gehiago ikusten dugu esportazioetan, beak esan dugu ez, azkenian zergatik zurekin euki loditzen, gaztau bizunean agian beste 1.000 euro, eta gero merkatuan gaina ez tezunean balio erantzi hori errekuperatuko, txekorra Afrika iparraldera esportatu, eta horrekin errentagarritasun askar bat lortu ez. Nik uste joera hori dala apurtu behar dana. Ez dakit ere, ze planteamendukin aldan apurtu. Uste, lehen sektorian arazuak asko diala eta beti aipatzen dira, ez? Joera horrek, bai merkatuan ahazten diala, ez? Hango eta hemengo produktuak, azkenian kontsumitzaileak ere lana enbieu nabarmentzeko edo jakitzeko zer dan ona eta zerrez, eta nik uste horrekin azkenian galtzen ekoizliak hasten diala, ez? Bai nekazari eta bai abeltzainak, eta uste hori adarmutur asko dakan arazo badala, eta beti ere joera berdina errepikatzen dela, ez? Basogintzan, bai, ez? Zergatik basuak batez ere Bizkaiko kostaldian eukaliptos beteta, errentagarritasun askarra ematen dizuelako baso jabei, eta hori da bilatzen duena, azkenian bizigalako bai gizarte kapitalista honetan, eta biziraun ere inbiar dalako, eta hemen bakoitzak bere bidia askarrena topatzen dugu, eta hemen Garikoitzek esan dugu, balorean jarri behar dela hemengo txekorra, hemen nola azten dan, eta bere zigiluak eta dakala, eta azkenian errentagarritasun horren bila, hemengo ekoizliak kanpora bisaltzen baldin badego, eta gero bueltan datorren aragi hori espaldin badago osasuntxua, zerbait egin behar dela hemengoa balorean jartzeko, eta esportazio horiek geldiarazteko. Hala ere, ez dakit, honei entzutzen atzoko prentza horrekoa, ez dakit zein izan leiken planteamendua. Hemen topatu dute berriak usteian argitaratutako artikulo bat, gai berdinan txio, eta ez dakit, Europan ere joera antzeakua izaten ari da. Aipatzen dugu hemen, herbeeretan ere, inkluso gobernua diru ematen ari dela, behi horiek kanporatzeko. Orduan, ez dakit ze politika publikokin babestu daiteken gure abeltzaintza, baina iruditzezat egin beharrezkoa dela, eta joera hau, esan duten bezala, sektore askotan gertatzen da, arrantzan ere
badoz, joera horrek, eta uste dute bai behandu gabitzela. Beti ere kontrakorronte horretan zerbait egin behar, baina zerbait hori geldiarazteko konponbiderik hartzia guain bat-batian, iruditzeza zaila izan daitekela, eta esan bezala, ez da gize planteamendukin, baina bai ados hori gurea babestu behar dela, eta balori eman behar zakola. Nek aipatutakoak nik uste dut gako nagusiak direla, osatzearen, justu dieta egiten ari den norbaiti eskatu diozu analizatzea, arai gorrian. Proteina gomendatzen da, eta kalitatezko proteina bat ezberdina izango da, akaso? Hau diot, gauza bate eta beste humore eukitua zen, uste dute, eta gainera arira nijoa, honek lehenago ere, behintzat gure etxean ala erakutsi digute, gauzak ondo behiratzeko, jakian nondi datorren, norkeko itzi duen eta ze baldintzatan datorren, ez? Gero aukeraren arabera, gauza bat erosiko duzu, ala bestea. Edo zein kasutan, ezagit, kanpai hauekin segitu dezakegun, edo laburtu egin behar du. Jarritu mesedez. Gako nagusi batzuk ez dakit, osatze aldera. Uste dute politika publikoak aipatzen direnean, publikoa zer da? Non bukatzen da publikoa, non hasten da? Publikoa guztia da, azken batean, guztiok ordaintzen ditugu geure zergak, eta eskubidez, izan beharko genuke merkatu duin bat, bertatik ekoitzitakoa, jan ahal izateko. Horregatik zaintzen dugulako ingurua, lurzoru publiko zergapekoak, diru laguntza lerro ezberdinak, instituzio ezberdinak dauzkagu, euskal esan dezagun antolakundeare konplexua bada eta abantailak izan beharko lituzke zentzu horretan egokitzeko kasura, zein da egoera non barazkietatik abiatuta, nola den ohikoena, supermerkatuetan, edadura handietan, eta ez handietan ere, barazkiak izatea peninsulan bertan. Baina hegoaldera jota, urreskasiagoen tokietan ekoitzetako barazkiak izatea, eta bertako barazkia erosial izateko etiketaren atzetik ibili behar izatea, ezta? Garaian garekoa konsumitzeko ikasketa prozesurik ez dago apenas, inork ez daki orain lekak jatea dagokigula, edota eskarolan noiz hasi behar den jaten, eta tokian tokiko produkzioan nola eskuratu, ezta? Haragi konsumoa, akaso handiegi izan da urte batzutan, egokitu egin behar da, konforme, baina bertan dagoen ekoizpena ziurtatuta. Nola ekoizpen da berme guztiekin? Batetik, izendapenak, jarraipen handia egiten zaie, osasun zaila oso zorrotza da, edo zein prozesuri dagokionean, nik uste dut zorroztasun hori aplikatu beharko litzatekeela, oroar ekoizpen prozesu osoari dagokionean. Ez da posible, animaliak edo abereak elikagairik gabe izatea, edo elikagai garaestiekin, pentsurako erabiltzen diren osagaiak Euskal Herritik ez dakin nora saltzea, halako egorak ere gertatzen ari direlako, beraz. Oinarrizko osagaiak kateguzia betetzeko hemen bertan izan baldin baditugu, baten batek, prozesu hau osorik aztertu beharko luke, instituzioren batek, eta ondorio batzuk hartu, eta neurri zehatz batzuk. Zein da kontua, gaur-gaurkoz, zoritxarrez, eta nek aipatu du, irabazia, merketzea, ekoizpen prozesuaren merketzea, irabazia, eta gizartearen konsumo ohitura eroek funtzionatzen dela batzuei. Ondorioa zein da, epe laburrean irabazi batzuk bai, luzera galera handia badugula dagoeneko. Orduan, gertutasuna 0 kilometroa aipatzen da inbatetan, ez da? Aplikatu beharko genuke, alden einean, ez inor bazterren ustegatik, baizik eta aplikatu beharko genuke eta zentzuz konsumitzen ikasi. Eta uste dut hori adin txikietatik abiatzen den kontu bat dela. Hain zuzen, kontsumoari dagokionez, akaso aipatu genezakena berezeki bada ere, Euskal Herri, Garikoitz Nazabalek ongi azaldu digu, ze arazo daukate, baina akaso ohiko kontsumitzaile bat entzat, elementu konplexuak aipatu ditu, merkatuan nola funtzionatzen duen, arrazak eta bar, baina ideia orokortasunera eraman da, behiak badoaz, akaso kontsumitzaileari ez zaio inbeste axola, baina realitatea badena da, bere jakia badoala, eta beste nunbaitetik edo ekarri beharko dela ere bai. Eta guzti hori ez da garestiago izango, ez dakit, pixkat ere batzutan deigarria da, kanpotik ekarritakoa nolatan den merkeago edo?
Baina, garikoitzek ere aipatu dugu, askotan, hemenko aragisak zigilu bat bihar dugu, euskalokela, horrekin, ziurtatzen duzu kalitatea eta agian kontsumitzaileari ere zeko inporta plus bat ordaintzia, baina askotan zigilu hori ez dakenak ere presio antzerakoan ere etorri aldiala. Eta batzutan merkio, baina esaten duan, eurak gastatzen dugu hemen, jatekuan eta zainketan beste batzu baino goixo, eta gaina igual merkatuan dator aztegi handi batetik datorren txekorra o aragisa, eta presio antzakuan egon leike, eta gero da hori nik usteet dozein supermerkatuta jundakoan, aragian aukera handisa dauala, eta askotan Ego Ameriketetik ere etorriak izaten diala, eta gero nik aurrek urtetik aurrea, gaina arakinak ere pixkat bazilatzen, krisis de los galdetu zian, behan ahun, eta galdetu nionian, ze aragi izan ona filetia xerra bate egiteko, eta nien hoi harritxuta arategira jun, supermerkatuko arategira jun, edo plastikoan dauana erosi, arategira jutia merkio da. Baina askotan autu egiten deu plastikoan datorrenarekin. Eta hori ere ikasten zuaz, nik uste da adinakin, eta ekinak esan duan, agian nutrizioaz pixkat gehiago begiratzen zoazen enean, baina nik segun ze haragi merkio da arate gisa plastikoan datorrena baino, eta horri ere nik uste dut begiratu behar diseula, eta frutarekin, eta uste dut lehen sektoretik datorren guztiarekin pasatzen dela, arrainarekin ere bai, arraina plastikoan datorren antxoa ikustezu 10 antxoa 5 euroan. Eta gero albuan dakazu arrainde gisa, kilua dakazuna 5 euroan, o 7 euroan. Bai, nik uste dut ikasi barko genukela erosketak egiten. Eta erosketak egiterakoan, jakin, aizu, eta aragia honundik ekarria da, behir, hau amezketatik dator, edo ez, txal hauek ezakinun hasi dituzte. Gainera, gauza interesgarria da, eta uste dut, osasunarekin zuzena lotutakoa, batetik jakintza, txal batek zati ezberdina dauzka, ez, dena ez da xerra. Hori ere, esan dut, galtzen ari gara, animaliak behin sakrifikatuta osorik aprobetxatzen dira, eta uste dut hor, jakintza handi bat ere galtzen ari dela, ez da? Era ezberdinetan prestatu, era osasuntsuagoak egon daitezke, momentuak ere eskatzen duena ere. Baina erosketa egiten ikasi egin beharko genuke. Eta horrek begiak asko zabalduko lituzke. Eta azken puntu bat uste dut, errentagarritasunaz ari garenean, errentagarria da osasuntsua izatea. Beraz, hori gauza publiko bat da, eta errentagarria horixe da. Beraz, hor jarri beharreko funts publikoak jarri egin behar dira. Pentsioekin jarri beharko liraken bezalaxe, Jaurlaritzak bizkarre mandiola entzun dut gaur goizeko lehen orduko guztietan, eta beste kontu batzuetarako diru asko dago, eta zuloak tapatzeko, eta uste dut azpiegitura handiez ari garenean, elikadura azpiegitura handi bat da. Eta azpiegitura handi horrek lehentasuna izan beharko luke beste batzuen aldean, esango nuke. Goizeko 9:07 dira, eta zehazki lehen sektoreko albiste bat nabarmendu beharra dugu, asteazken goiz honetan, zehazki Arabako Errioxako ardoa, txakolina edota sagardoa, Mexiko daukate helburu berri, Amaia Barredo sailburua, Mexiko hirian da, 23 euskal upeltegiren ordezkaritza batekin batera, euskal gastronomiaren kalitate eta bikaintasun zigiloarekin merkatu berriak irekitzeko asmoa daukatela iragarri dute. Iraia Kamra, egunon? Egunon, hori da, helburua argia da, euskal produktuen presentzia sendotzea Latinoamerikako merkatuan eta aldi berean lotura berriak egitea, importatzaile, banatzaile, sukaldari eta erakundetako ordezkariekin. Azken datuen arabera, iaz Arabako Errioxako ardoek izan zuten euskal ardo esportazioen 79%ko volumenari dagokionez eta fakturazio osoaren 80%. Erresuma Batu eta Estatu Batuak izan dira orain arte helmuga nagusiak, baina orain Mexikon ere merkatu berria irekitzea dute xede.
Eta beste kontu bat ere badukagu nazioartean, Bulgariako agintariek baztertu egin dute Ursula von der Leyen Europako batzordeko presidentearen hegazkinean izandako interferentziak eraso baten ondorio izan zirenik. Zeliako beek nabarmendu du interferentziak ez zirela hegazkin jakin bati zuzenduak eta hegazkinek aspalditik erabiltzen dituzela GPS-a baina lehenagoko navigazio metodo tradizionalak. Bulgariako kontrolatzaileek protokolo horiek bete dituzte von der Leyenen hegaldiaren segurtasuna bermatzeko. Azkenik presidentearen hegazkinak Plovdiv herrian lurreratu zen inolako arazori gabe. Hauek nabarmentzekoak, baina baita egunaren ondik norakoak ere ezagutu nahi ditugu. Itxaso Leon, egunon? Egunon, Pegi eta egunon entzuleok, bueltak 11. etapa du gaurkoa Bilbora iritsiko da eta litekeena da atzokoan bezala protestaz eta banderez inguratuta egitea iritsiera. Agerraldi politikoetan Maria Txibitek hainbat gai mamitsu izango ditu gaur izpide, tartean polizia abusuen biktimak edo mina muga jarraitzen egongo gara. Nafarroan gaudela tuteran prentsaurrekoa egingo dute, bertatik Hendaiara arte joango den Palestinaren aldeko mobilizazioaren inguruan. Ekonomia aurreikuspen bat ere aurreskolak partzuergoko lab eta Steilas sindikatuek hezkuntza sailak 2024an sinatutako akordioa ez duela bete salatuko dute. Izan ere adostutako 73 lanpostuak sortu gabe hasiko du ikasturteak. Gainera, Mikel Jauregi Lakuako industria sailburuak Atlantis enpresari egingo dio bisita Leioako EHUren kampusean. Amaitzeko kirolekin lotu dezakegun gai bat, Bartzelonan epaiketa abiatuko dela Iñaki Williams futbolariari egindako irain arrazistak direlata. Hauekin gelditzen gara, eskerrik asko. Gero arte. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Errepiei daukionez bada nabarmentzeko jazoren bat? Ez, oraingoz lasai daude. Eguraldiaren nondik norakoai dagokionez esango dugu, Euskal Herria guzkitsu daukagula gaurko honetan, laino batzuk tarteko, eta temperaturei dagokionez esango dugu temperatura freskoenak, une honetan Iruñan dauzkagula 16 gradurekin, 18 gradu Gasteizen, 19 Maulen, 21 gradu Baionan, 20 gradu Donibane Garazin, eta 23 gradu Donostia zein Bilbon. Eguraldiaren nondik norako guztiak, Ikerri Barluzeak. Utasasoiko eguraldia nagusituko zaigu asteazken honetan. Goizean, barnealdeko bailaren batean behelaino pixka bat ager badaiteke ere, segituan jasoko du. Bestetik, zeruan goi mailako hodei fin batzuk ikusiko dira, baina hauek ez diote trabarik egingo eguzkiari eta eguraldi eguzkitsu eta ederra nagusituko da. Arratsaldeko lehen orduak eguzkitsuak izango dira, baina arratsalde erditik aurrera batetik erdi mailako hodei batzuk ugarituko dira mendebaldetik barrena, zerua zikintxeago agertuko da, hala ere ez da euririk egiterik espero, barkatu, eta azken orduetan kostaldetik barrena Kantauriar isurialdean hodei baxuak ugarituko dira, gauean zerua estaliko dute, baina gaurkoa mintzat ez da euririk egiterik espero. Haizeak goizean egotik bizi xamar joko du, arratsaldean iparraldera egin eta bolada bizi batzuk utziko ditu lurraldearen hegoaldean, temperatura minimoek eta maksimoek gora egingo dute, bereziki maksimoek, minimoak 12 eta 16 gradu bitartean errendituko dira, maksimoak Kantauriar isurialdean 27 eta 30 gradu bitartean, eta hego isurian 29 eta 34 gradu bitartean, temperatura freskoenak Bizkaiko kostaldean neurtuko dira, altuenak aldiz Erriberan. Informazioaren aria. Abona zaitez Bosen denboraldi berrira, elkarrizketak. Aukeratu gure 5 abonu moten artean eta gozatu maite duzun musikaz preziorik onenean. Bilbao Orkestra Sinfonikoa, zure orkestra gara. Ahaztu brum, egin pi. Busean, pi. Bizikletan, pi. Metroan, pi. Euskotrenen, txutxu. Ez, txutxu ez. Euskotrenen ere, pi. Euskadi ondo mugitzen da. Aurrera goaz jasangarria, kalitatezkoa eta pertsona guztientzat irisgarria den garraio publiko batekin. Eusko Jaurlaritza. Ikus dezagun, zer gertatzen den, baina momentuz lehia bizia urdei bai eta horio. 200 metroren faltan 12 segundu ateratzen da biltzalako, Dolose aldea bigarren tokian, Donostiarra 3. tokian, eta... Leko igandeko denbora egin du, bai, segundutxo bat hobeago agian. 0-4-77 Bermeok, haze poza guztiena Gorkaren berri. Horrez dago asko esateko. Iritsi da Arraunearen urteko hitzordu nagusia. Kontxako bandera zuzenean naiz irratian. Igande honetan, 11etan hasita analisi onenarekin. Kontxako bandera, naiz irratian. Kultura eta hizkuntza politika sailak, hizkuntza politikarako sailburu ordetzak diruz lagundua.
informazioaren aria. Goizeko 9:14 aurrera goaz eta esango dugu matrikulazioa zabalik dela AEK-ko euskaltegietan herritarrek kanpainaren leloak dioen bezala euskara eroso ikasi eta bizi, euskara modu erosoan ikasi al dezaten eta ostera hizkuntza honetan eroso bizitzeko gehiago jakiteko gurekin da Lourdes Etxezarreta, AEK-ko Nazio Kontseiluko Bizkaiko ordezkaria. Egunon. Egunon bai. Zelburekin hasten du AEK-ak ikasturtea? Bueno, pues, urteroko helburua dela esango nukez, euskaltegiak ikasles bete eta Euskal Herria euskalduntzen jarraitzea. Hori da gure xedea eta ikasturtero uste dut ideia horrekin abiatzen dugula iraia, bai. Azken urtetan, zein izan da matrikulazioen joera? Jende gehiago joaten da euskara ikastera? Azkeneko urteetako datuak begiratzen baldin baditugu, goranzko joera bat dago. Horreten bat egon zen 2020-2021 urtean, pandemia garai horretan, eskolak eta espazioak mugatu behar izan genituelako, baina arrezkero datuak goranzko joera bat dute, ia 14.000 ikasle egon ziren AEK-ko euskaltegietan, 12.000 bat Hego Euskal Herrian, beste 2.000 bat Ipar Euskal Herrian, beraz datu politak dira eta honek adierazten digu jendeak jarraitzen duela euskara ikasteko gogoarekin, interesarekin eta datuak hobetzeko asmoa eta gogoa ere badugu, baina ondo goazela esan dezakegu. Atzoko matrikulazioaren aurkezpenean unibertsaltasuna aldarrikatu zen, zer esan nahi duenek? Bai, atzoko aurkezpenean esan genuena izan zen, AEK-aren sedea Euskal Herriko biztanle guztiak euskaraz eroso bizitzea dela eta horretarako hori lortzeko beharrezkoa dela ezagutzaren unibertsalizazioa bermatzea. Zer esan nahi duen horrek? Esan nahi duena azken finean da, helduen euskalduntzea eta alfabetatzea estrategikoa dela euskararen normalizaziorako eta biziberritze prozesu honetan, eta herritar guztiek dutela euskaraz jabetzeko eskubidea eta ardura komunitarioa. Ildo horretatik adierazten dugu ezagutzaren unibertsalizazioa zer den, ez? Horretarako gako garrantzitsuak dira, alde batetik doakotasuna, prozesu osoa doakoa izate Euskal Herri osoan, eta beste alde batetik ezagutzaren behar hori sozializatu behar dela. Azken finean, euskara ikastea doakoa eta irisgarria izan behar dela guztiontzat. Horre, zentzu berean ere askotan, konplexua izaten dena da, horre, diru laguntzak iragartzen direla, doakotasuna aipatzen dela, baina akaso errealitatean gehiago izaten dela, dirua aurreratu egin behar izaten dela. Nabaritu duzue hau baldintza denik? Guk beti ere diru laguntzak era positiboan baloratzen ditugu.
doakotasunaren bidean batez ere, eta beti ere, ABE eta EAEri begira, Bizkaia, Gipuzkoa eta Arabari begira, urratsak garrantzitsuak dira eta ondo etorrioak dira, eta horren ondorio izan dira ere, sustatu diren diru laguntza hoien bitartez, matrikulazioak ere maila hoietan gora egin duela, baina guk doakotasuna ez dugu horrela ulertzen, edo ez behintzat batzutan ez ikusten edo entzuten dugun moduan. Gure ikasleek diru laguntzak dituzte eta horiei esker maila batzuetan momentu honetan diru gutxiago aurreratu behar dute, eta maila gaindituz gero eta baldintza batzuk betez gero diru hori berreskuratu ahal dute. Orduan, hori da baldintza abek jartzen duena, maila batzuetan. Momentu honetan EAEn A1, A2 eta C1 16-18 urteko gazteentzako C1 merkezeagoa da, bai? Ildo horretatik hori laguntzen du ikasleak hurbiltzera euskaltegietara, eta maila gaindituz gero esan bezala, bueltan jaso dezake aurreratutako diru hori guztia. Ildo horretatik beretik, Nafarroan ere aurten lehenengoz abatekoek berreskuratu ahal izango dute aurreratu duten diru hori, eta Ipar Euskal Herrian ere, badaude formaziorako aukera batzuk enpresek eta ematen dituztenak. Atzo propioki, Euskal Autonomi Erkidegoaren kasuan laguntza gehiago iragarri ziren A1 eta A2 mailentzat zein C1eko mailan, komunikazio gaitasuna hobetu nahi duten 16-18 urte bitarteko gaztentzat, nolako balorazioa egiten du AEKak honitaz? Bai, esan bezala badira azkeneko 2 ikasturteetan, orain dela 2 ikasturte, 16-18 urteko gazteentzako diru laguntza hori abiatu zen, iaz abatekoentzako, eta egia da euskaltegion sektoreak urte osoan aberekin negoziatu eta landu duen kontu bat izan dela, horri jarraipena eman behar zitzaiola. Hau da, iaz abaten hasi ziren ikasle hoiei nolabaiteko jarraipena eman behar zitzaiela laguntza horiekin, eta lan handia egin eta lortu da, abat eta abian ere diru laguntza horiek izatea, honek zer albidetuko du? Nolabiteko pizgarri izatea euskaratik urrutiago dauden horiek euskaltegietara eta hurbiltzeko, eta espero dugu eta ikusiko ditugu datuak hemendik hilabete terdira, 2 hilabetera, emaitzak ematea. Hain zuzen gertatzen da, baita ere lehen aipatu duzu, helburuetako bat badela Euskal Herria euskalduntzea, baina azken aldian eta bereziki azken urteetan Euskal Herrian izan den eztabaidetako bat izan da, hizkuntza eskakizunen bueltan, eta baita ere, lanpostuak egonkortzeko titulu propioen beharra, ez dakit, batzuetan sentitzen duzue titulistiz punturen bat edo egon daitekenik? Esan dezakegu gure euskaltegietara hurbiltzen diren ikasleen motivazioak desberdinak direla. Atzoko prentzaurrekoan bertan gurekin egon ziren 3 ikasle eta errepasoa eginda 3etako batek be ez zuen aipatu tituluen kontua. Galdetu genienean eta gehiago galdetzen dugunean eta datuek horra adierazten digute zergatik hurbiltzen diren gure euskaltegietara lanean hobetzeko eta titulua lortzeko bai da motivazioetako bat, baina askok eta askok hurbiltzen dira seme-alabekin erabiltzeko, edo ulertzen dutelako Euskal Herriko hizkuntza euskara dela, eta hori ikasi behar dela, gustoko dutelako, maite dutelako, motivazioak desberdinak dira. Tituluena bai, eta hori baldintza bata, eta asko eragiten du, baina beste motivazio batzuk ere baditugu. Baitare jakin nahi dugu, ea
Euskara irakaslearen profesional bezala ere, ea zer nolako iritze duzun gaitasun asimetrikoen bueltan, atzokoan Ibone Bengoetxea sailburuak iragarpena egin zuen. En la mayoría de los casos se trata de puestos en los que las habilidades orales tienen mayor importancia o peso que las habilidades escritas. Horre azaldu denez, lanpostu bateko ahozko edo idatzizko gaitasunak desberdin direnean emango da, hizkuntza eskakizun asimetrikoa eta gehienetan ahozko gaitasune garrantziala pixu handiagoa izan dezaketen lanpostuak direnean, honela B2 bat maila sortuko da, hau da B2 maila idatzia eta C bat maila ahozkoa, edo B bat B2 maila, B maila idatziarekin eta B maila ahozkoa. Ezakit, zer iruditzen zaizu proposamen hau, ezakit, baliagarria izan daiteke euskara lantzen jarraitzeko motivazio izateko edo oraindik akaso ez ezagunagia izan daiteke hauak. A ber, atzoko iragarpena lotuta dago orain dela urte eta zeozer onartu zen dekretuarekin, ez? Administrazioan euskararen erabilera normalizatzeko dekretuarekin lotura edo haren garapena edo haren atalaren garapen bat da, ez? Han dekretu horretan agertzen dan horren garapena. Eta, bueno, AEKaren sedea, lehen aipatu dudan bezala, herritar guztiak euskaraz eroso bizitzea da. Eta administrazioari berari dagokio hori bermatzea, ez? Orduan, egiaztagintzatik edo tituloetatik haratago hizkuntza hautuak eta hizkuntza eskubideak bermatu behar zaizkio erabiltzaileari, herritarrari eta langileari berari ere bai, ez? Orduan, momentu honetan, hau guztia zelan garatuko den, zelan gauzatuko dugun euskaltegietan, aztertu egin beharko dugu, ikusi beharko dugu hori ez, maila nolabait praktikoan nola egingo dugun, eta honek ze eragin izango duen ere gure metodologietan eta euskara ikasteko moduan, eta hori alde batetik, ez? Beti ere, hoberako bada eta esan bezala guztien eskubideak bermatzen baldin badira, ikusiko dugu gauzapena nola ematen den. Urte bete aipatu du, ikusiko dugu hemendik aurrera hau euskaltegietan nola lantzen dugun. Gure hizkuntzan ere, erronka nagusienetako bat ere erabilera bada, eta xolaz bazaizu, isa sare sozialean irakurritako adibide bat aipatuko dugu, txio batek zioen Donostiko taberna batera sartu, euskaraz eskatu eta euskaraz erantzuna, bigarren zerbitzariari zerbait galdetu, euskaraz eta honek ere euskaraz erantzuna, ondoren bi zerbitzariak elkarrekin gazteleraz, eta galdetzen zuen txiolariak. Jende hau nola erakarri elkarrekin euskaraz egin dezaten, halako testuinguruetan zeintzuk izaten dira erronkak eta palankak? Bueno, zori txarrez esango dugu, behin eta berriro errepikatzen den egoera dela, ez? Oso lotuta dago, lehen aipatu dugun, espazioak erabilerarekin eta espazioak irabazte horrekin, ez? Aritu gara administrazioaren egoeraz, aritu gara tituloen inguruan, baina esan bezala, egoera euskararen ezagutzaren eta erabileraren egoera datuak, kezkagarriak baino aztertzen ari garenak dira, eta horretan, erabilera horretan, eguneroko erabilera horretan eragin behar dugu. Guk esan bezala, euskaraz eroso bizi esaten dugunean hori adierazi nahi dugu, ez? Bizitzako eguneroko arlo guztietan, lagun artean, lanean, lankideen artean, harreman horiek euskaraz izatera. Eta hori da euskaltegietan lantzen duguna, eta adierazi nahi duguna euskara eroso bizi horrekin, ez? Eta baita ere, azkenik ere jakin nahi dugu, heldu den urtera begira nola dagoen AEKA, urrengo urtea 2026 berezia izango baita, AEKak 50 urte beteko ditu, zer espero daiteke urte hurren honetaz?
Bueno, data interesgarria, data berezia izango da guretzat. Lehenengo eta behin, 24. korrika datorrelako, beraz, 2026a berezia izango da zentzu horretan, buru belarri ari gara korrika prestatzen eta berezia izango da zentzu horretan, eta hortik aurrera lanean jarraitu. Uste dute urte hurrena betetzea ospatzekoa izango dela, baina batez ere lanean jarraitu, esan bezala xede hori, AEKaren xede hori lortzeari begira, ez? Euskaraz eroso ikasi, baina eroso bizitzeko. Guzti hauekin gelditzen gara eta baita ere azken iragarpen horrekin. Korrika dagoeneko martxan edo lanetan zabiltzatela. Lourdes Etxazarreta, AEKako Nazio Kontseiluko Bizkaiko kidea. Mila esker goiz honetan gurera gerturatzeagatik. Eskerrik asko zuei. Goizeko 9:30 ia eta aipatuko dugu zehazki abek propioki eskakizun asimetrikoak eta partzialak akreditatuko dituela lanpostuetako hizkuntza errealitate berrietara egokitzeko. Lanpostu baten ahozko gaitasunak desberdinak direnean emango dira asimetrikoak, partzialek desgaitasuna duten pertsona akreditatuko dituzte. Aste arte honetako kontseiluaren ostean Gasteizen eskainitako agerraldian eman ditu azalpenak Ibone Bengoetxea kultura eta hizkuntza politikako sailburu eta lehendakariordeak. En la mayoría de los casos se trata de puestos en los que las habilidades orales tienen mayor importancia o peso que las habilidades escritas. Azaldu duenez, lanpostu bateko ahozko eta idatzizko gaitasunak desberdinak direnean emango da hizkuntza eskakizun asimetrikoa eta gehienetan ahozko gaitasunek garrantzi edo pisu handiagoa duten lanpostuak direnean. Horrela B2 C1 maila sortuko da B2 maila idatzia eta C1 maila ahozkoa, edo B2 B1 B2 maila B1 maila idatzia eta B2 maila ahozkoa. Abre la posibilidad a que los 150.000 puestos de trabajo que componen el sector público vasco puedan actualizar sus perfiles lingüísticos. Gainera, hizkuntza eskakizun partzialak sortuko dira desgaitasunen batuten pertsonei, hizkuntza trebetasunen egiaztapena errazteko haien ezaugarrietara egokituz. A2 maila arte doakotasuna zabalduko dutela ere azaldu du Bengoetxeak. Baitzuzen, baitare A1, A2 eta C1 mailan komunikazio gaitasuna hobetu nahi duten 16-18 urte bitarteko gaztentzako laguntzak aurkeztu ditulakoak gobernuak, aurreko ikasturtean martxan jarritako doakotasun politikei ere jarraipena eman nahi du exekutiboak, eta horretarako 4,86 milioi euro bideratuko ditu. Bueno, 9:30 direla aipatuko dugu, proposamen berri hauek, eskakizun asimetrikoak, eta ez dakit, zuek nola ikusten duzue aukera hau, oraingoz behintzat apur bat ez ezagunak izan daitezkeen egoeretan egon gaitezke? Bai, Lourdesek beak ere esan dugu, aztertzen da bizela, inkluso beraiek ere, suposatzen matrikulazioetan eta, nola eman. Iruditzezat, atzo irakurri noanean eta gaur berriz irakurri etenean, badala bai pixkat, azken urteetan dauan zurrunbilo hori hizkuntza eskakizunen artean, ez? Bozento taldeak batez ere askotan jodeu titular horietara, ez? Kaleratu izan dela langile bat, 18 urtean postu berdinean egon eta euskara ez jakitziaren, eta uste dut, hortan akonplejatu moduan ere egon gaitezkela, ez? Titulu eskatzen deu, gure hizkuntzan defendatzeko eta Lourdesek aipatu dan bezala, hizkuntza eskubide horiek bermatzeko, baina gero ematen da, pixkat, ez da gitxe, akonplejatu bezala izaten, akonplejatuak izateko badagoala olako egoera bat, esaten bezala, ez da izango geixei eskatzen deuna. Ez, eta uste, ez nuke nahi hola izatea, baina agian bide horretatik etorri leike nahasketa hau. Egisa da bai, titulo bikoitz hauek edo, zela esan dezu? Bai, eskakizun asimetrikoak. Eskakizun asimetriko hauek, bai bermatu ahal izango deuela, errazago agian, Euskaldunen hizkuntza eskubideak bermatzia, baina uste dut hortik ere badatorrela, ez? Askotan titulu eskatzen deu, etortzen dira batzuk esaten kaleratu egin haute ez dakitxelako euskeraz, eta hor piztutzen dela, agian ezote gabizen gehiagi eskatzen, baina uste dut, hizkuntza eskakizunak beharrezkoak diala herri baten non euskera hizkuntza ofiziala dan, geuria dan, eta uste hortik abiatu behar dela, eta
hobera ekartzen baldin badeu, bermatzia benetan, euskaraz arituko dela funtzio publikoko langileria eta herritarrek beraien hezkuntza eskubideak bermatzute eukiko baldin bareue, iruditzen zait pauso ona dela. Baldin bada, beste konplixutik egindakoa, nuko jakingo nola baloratu, baina uste konplejo danak atzian utzi behar deula eta batetik erraztasunak eman euskaraz ikasteko eta horretan badoz Lurdesek aipatu den erraztasunak eta AB berak ere dakan doakotasun horrek, baina uste dut geixo jun behar gehala hori, gu geu eroso sentitzia euskaraz murgiltzen gehanean. Bai, nik uste dute hizkuntza prestigiatzean dagoela erronka nagusia, eta bai, lako sailkapenak eta administrazioaren jarduna, ez dakit. Egia esan da ez naiz ni euskara teknikaria eta galdu egiten naiz termino batzuekin. Gure aita urtetan aritu zen bai, aben lanean eta zertxo eta ezagutzen dut, baina ongi, alde batera utz dezagun hori, konforme, ongi etorria, eta orduan honekin zer, alegia. Berandu gabiltza, olatuak nolabait gaindi egin digu, zu oinez baldin bazabiltza hirian zehar, Donostia hiri txiki bat da, baina Bilbo handia zer esanik ez, seinalitika, tira, administrazioa kudeatuta, normalki, akats ortografikorik gabe, konforme, baina ondo beteta, noski, gaztelania ez da dila desagertu, konforme. Eta ondoren, sare sozialetan, Instagramen sartu, eta hasi begiratzen non afalduko dugu gaur Donostian. Edo non bazkaldu, edo ze, eta ara, justu Donostia, eskerrak Donostia jartzen duen eta ez soilik San Sebastian, guztia dago erderaz, guztia. Alegia, digitalki, hizkuntza euskara desagertzen ari da. Beraz, administrazioak zerbait egin beharko luke horretan baita ere, zerbitzuak. Zerbitzuetan, esango dugu, zorionez eta uste dut ondo dijoazen gauzak balioan jarri behar direla, uste dut euskal instituzio batzuk oso ondo funtzionatzen dutela euskaraz, eta hori aitortu egin behar da txalotu eta eskerrak eredu izan behar dutelako, eta uste dut Gipuzkoa horretan eredu on bat dela, eta beste lurraldetan badabiltza, aleginan, hori pentsatu nahi dut. Ezagutzen dudanetik hitz egiten dut, ze egia da, Bizkaiak hemen paper garrantzitsua jokatzen duela Bilbo handiak bereziki, eta Nafarroan uste dut, hainbeste saltza izan da, zonalde mistuen trampa politiko historikoarekin, uste dut, alegin politak egiten ari direla eta kontzientzia honditik. Alegia, administrazioak alako neurriak hartzea ondo dago, baina gizartean espaldin badago impulsurik edo pulsurik espaldin badago, salduta gaude. Eta uste dut hor gakoa dela, batetik, zerbitzuetan, pribatuak, berdintzait, zerbitzuak, zergadunak eraltzen ditugun zerbitzuetan, euskaraz aritzeko eskudia bakarrik ez premia eta beharra daukagula, ez? Kultur osasunaren izenean. Eta hori arrapalada batean galtzen ari da. Eta hori Donostia bezalako ustezko hiri euskaldun batean. Hori batetik turismoaren eragina ere egon daiteke, baina uste dut turismo espainiarrak kalte handia egiten ari dela eta batez ere inbertsore espainiarrek. Ezta? Udatiarrak eta etxe jabetze espekulazioen bidetik etortzen ari den nolabaiteko migrazio aberats batek kalte handia egingo du. Eta bestetik badago esan dezagun prekarizatutako sektore bat. Prekarizatuta sektore bat, egin nahi ez dituen lanak betetzen dituena, zerikusia handia daukana baita ere ostalaritzarekin eta beste hainbat zerbitzurekin, zaintza sektorearekin baita ere, eta prekarizatutako sektore horrek ere laguntza behar du, batetik hizkuntza prestigiatuta, eurak ere prestigiatzeko modua bilatuta. Eta uste dut hor, asmatu egin behar genukeela eta gakoren baten bila premiaz hasi beharko genukela, ze azken batean hori da, euskaraz bizializateko, euskaraz zainduak izateko, euskaraz kafea hartzeko bidea zabalduko diguna. Eta azken puntua, ikasleak, hezkuntza, ez nahi sartuko pribatua ez pribatuan. Azkenean diru publikoa toki guztetatik mugitzen delako. Ez da posible gaur-gaurkoz gizarte honek ikasleak fabrikatzea euskaraz jakin gabe. Eta hori gertatzen ari da. Uda honetan gertatzen ari da. Arreta deitu didana da, aipatu dugunean laguntzen albistea, 16-18 urte bitarteko gaztentzako laguntzak aurkeztu dituela lakoa. Baina berez, hau eskolako etxeko lana da. Itxura guztia du ez? Nik hezkuntza, ondo esautzet bikoti euskera irakaslea lako, eta egoera oso kritikua da.
nerabeen artean. Batez ere, ekinek aipatu bezala, Bizkaiko egoera ezautzen dut, Bilbo ingurukoa, eta oso egoera kritikoa da. Zailtasun handia dakate idazteko, eta hizketan egiteko sekulakoak. Bai, krisi egoera bat da, argi eta garbi. Gero, aipatu ezun bezala, hizkuntza ohituretan ere, inoi ikusten, eta guraso batzuk ere kezkauta etxian euskera zen, eta umiak 7 urtekin gaztelera erantzutzen dizunean. Nondik ikasi deu, etxian biak euskeraz saiatzen dianean, eta gani indarra dozenian horri pintzen, ez? Hor ere bado, ez? Hezkuntzak erdaratu egiten gaitu, edo kaleak, edo zela da posible, eta gauza batzutan behan du algea egon, baina beste gauza batzutan garaiz, hau da, nahet esan, belaunaldi berria datoz, eta horiekin handiok garaiz gabiltza, eta hartu behar dian neurriak horien gana pentsatuta ere hartuen behar dia, baina bai, banoia inguruan dakatelako ere bai, kezkatuta alde horretatik, badakigu gure inguruko, gure edade inguruko jendiak euskeraz egin eta ulertzen doala, eta irakurleak ere gero eta gehiago diala kapaz euskeraz ulertzeko, ez, gure gurasoen sasoikoak baino gehiago, baina datorren belaunaldi horrek zenbateainoko gaitasuna ulertzeko euskaraz, eta gero idazteko ere bai. Hor inguruan dauan, gu ni mutrikutin ator, Donostin egiten deulana, hemengo egoera soziolinguistikoa edo Bilbo ingurukoa oso ezberdina da. Eta pentsa, Donostian egoera kritikoa baldin bada, Bilbo handian ikusten da, ez? Pixka bat, alegin batzuk ikusten dira, ekimen batzuk badaude, Gasteiz aldean, Bilbo handean ikusten da, ari dela, ez dakit pizten zerbait jabetzen ari garelako, akaso orain arte egindako ibilbideak emaitzak egin ditu, baina beste premia batzuk badaude, eta bueno, ez dakit, nik uste dute bide horretan ez dakite beste jarrera aktiboago bat ere hartu beharko genukela. Aurreko batean lankide gazte bati, nik euskaraz egiten diot eta berak gazteleraz erantzun. Ohituta gaude, horrela harremantzen, eta ikastetxe publikoan, euskararen aldeko jarrera aktiboa duen ikastetxe publiko batean ikasitakoa, eta esan nion alako batean nahizu badakizu, nahiko hizkuntzak eragina duela, eta zu erdaraz bizi bazara, eta euskaraz ez badaukazu inolako interesik, azkenan espainiar bilakatuko zara, umore okituarekin, eta si hombre erantzun zidan, bai, barkatu, baina bai, ezta? Eta uste dut horrere badagoela klik bat, alegia, ez, Real zalea, edo Atletik zalea, edo, bai, konforme, baina konturatzen zara zure egunerokoarekin erabat Espainia hartuta zaudela, ez? Eta halako, ez, erreakzio bat, nola, hori ez da horrela, eman bulta pare bat, azkenan asimilazio bada. Herri honetan hizkuntza erabiltzea ukatu ziguna, harremada baten burua zen, eta zoritxarrez, eskuin espainiarrak hor segitzen du, eta nik uste dut, eskuak igurtzen dituela, ikusita orain ere beste neurri batzuk, administrazioa, baina irabazten ari gara kalean prestigioa duena ez delako euskara, eta kasi bigarren mailako gauza bat, ezta? Uste dut hori, pulsu hori pixka bat berreskuratu behar dela, arrotasun puntu hori atera, eta uste dut euskara ikasten ari denak edo euskara zerbait erabiltzeko gaitasuna garatzen duen berdintzait ostalari langile, sentitu behar dela komunitate baten parte, eta komunitate on baten parte, ez? Eta uste dut hor badagoela jokoaren parte bat, ez? Gero, egoera soziolinguistikoa oso desberdinara, donostiar batek autua egitea gazteleraz egitekoa edo tuterar batek. Hori ere, uste kontuan hartu behar dela, o agian kanpoko gurasoa kanpotarrak euki, eta etxian beste ama hizkuntza bat, eta hor autuak ere egoera soziolinguistiko nun bizidan eragin handixa daka, baina bai, uste dut. Eta lehen sasoi baten ere, badoz gurasuak ama hizkuntza erdara dakenak, eta bere seme alabai indartu disuena, niz nahez zuek euskaraz ikastia, eta horrek ere, olakoak ere bihar diagoan ere. Naiz eta gurasuak erdaldunak izan, edo beste hizkuntza baten ibilik ikustia garrantzitsua dela euren seme alabek euskaraz hastia, ez? Eta uste dut hor dagoala, ez? Pulso hori hortik aldala berreskuratu.
Labur baldin bada ere, aipatuko dugu eguneko albiste izan dena ere, Lakuako gobernuak ez baitu beharrezkotzat ikusten Euskal Herriko pentsiodunen mugimenduak pentsioentzat proposatu duen osagarria. Gobernu kontseiluak herri ekimen legegilaren aurkako irizpena mandu, laguntzen duplizitate ezberdinkeri eta proposamenaren jasangarritasun eza argudiatuz. 145.000 sinadurarekin Eusko Legebiltzarrean aurkeztutako pentsioen osagarriari buruzko herri ekimen legegilea soberan dago Lakuako gobernuaren esanetan. Mikel Torres, enplegu eta ekonomia sailburua. Pues planteaba un complemento universal, desvinculado de ese análisis de necesidad económica de la unidad convivencial. Eso, como he dicho antes, no solamente generaría duplicidades con prestaciones que ya existen, sino lo que más grave creemos es que introduciría una desigualdad respecto a otros colectivos vulnerables. Sailburuak dioenez osagarria ez da beharrezkoa eta bikoiztasun, desberdintasun eta finantza iraunkortasunik ezaren arriskuak dituela ohartarazi du. Euskal Herriko pentsiodunen mugimendua Pradales lehendakaria zein Torres sailburuarekin bildu zirenean osagarriari buruzko txosten juridikoa eskatu zutela zehaztu zen. Irizpenaren berri emateko garaia ez da txosten honi buruzko aipamenik egon. Torres sailburuak pentsiodunak babestu dituztela zehaztu du kontrako irizpena ebatziarren. Por tanto, lejos de abandonar a los pensionistas, el sistema vasco de garantía de ingresos ha avanzado en su protección. Pentsioa lanbide arteko gutxieneko soldataren 100% heldu bitarteko osagarriak proposatu ditu Euskal Herriko pentsiodunen mugimenduak. Zehaztu dutenez, neurriak 100.000 pentsioduni eragingo die, hauetako 75.000 emakumeak. Exekutiboaren kontrako irizpena ez da azken erabakia. Legebiltzarreko alderdiek askatasuna dute pentsiodunek proposaturiko ekimenaren aurka ala kontra bozkatzeko. Hala ere, aurreikusi daitekena da EAJ zein PSEek exekutiboa jarraitu eta beraien gehiengoa baliatuko dutela ekimena bertan bera uzteko. Hain zuzen, osagarriaren aurkako irizpena iragarri ostean aurreikuspenik okerrenak bete direla salatu du Euskal Herriko pentsiodunen mugimenduak. Esan dute, bitan engainatuak sentitzen direla, kexu dira exekutiboak ez duelako pentsioak osatzeko proposamenaren inguruko txosten juridikorik aurkeztu, daturik gabe eta herri ekimen legegilearekin inongo loturirik ez duten proposamen politiko bat aurkeztu dela azaldu dute, eta mugimenduaren esanetan, Lakuako gobernuaren irizpenak ondorioak izango ditu. Ezakit, jakin nahi dugu, ea nola ikusten duzuen Lakuako gobernuaren irizpena? Uste dut, pentsiodunen mugimenduak azken hilabeteetan egindako esfortzu bati emandako erantzun hau zale izan bihar horrela. Iruditzezat ez duela baloratu azken urtietan. Ez da, 2017, 2018tik pensio... Bost bat urte gutxienez izango dira. Bai. Gehiago. Bai, nio sasoi hortan ekonomia nagoan da horregatik, kalkulak ateatzen. Horrelako erantzun soil bat ez dala onargarria. Gero aztertu ostean uste baldin badeue, pentsiodunek eskatzen deuenak, hori ez, duplizidadiak ekarri aldoala eta beste arazo batzuk ekarri aldoala, baina uste tramitera onartu eta eztabaidatzea merezizoala batez ere, borrokan eta aldarrikapenetan murgilduta dagoen jende bati merezidoalako erantzun on bat ematia eta azken hilabete ni pentsiodun, horre ondako bat izango banitzen, galdetxuko banitzen pixkat, egin deundana, mobilizatu deundana, izetako espazue kontuan hartuko ere tramitera eramateko eta eztabaidatzeko zer egin behar dugu entzunak izateko, ez? Uste, gutxienez errespetua merezi duela bereien eskakizunetan. Bai, nik uste dut kasu honetan gainera errespetu faltaz aparte, ze gutxienez onartu ez da. Gorde formak, estetika hutsagatik. Bai? Estetika politiko hutsagatik onartu, aitortzeko sikera egindako lana eta gero aitzakiaren bat bilatu. Ze aitzakia aurreratu egin dute, ez omen zen bideragarria finantzieroki. Uste dut hau gauza itxusia izan dela, eta interesgarria litzateke, nik neuk ezakit, hau pixkat aztertzen litzateke, erabaki hau zehazkin non hartu den. Nik uste dut hau pentsiodunek jakin barko luketela, baina guztiek, aipatu diren 75.000 emakume horiek, eta jakin barko lukete guztiek, ze bulegotan erabaki duen baten batek ez onartzea hau sikera tramitera, ezta? Jakin nahiko nuke tramitera onartu ez duen persona hauen pensioa zein izango den, eta hilero zenbateko zifratako soldata sartzen den kontu korrontean. Uste dut alako gauzak batzutan, jakitera eman bar direla, ze
ez naiz inorri soldata jeistaren aldeko, Uste dut hori kontraproduzentea dela. Uste dut ereduzko soldatak eutxien behar direla denok gerturatu beharko genukeelako bizi duin batera. Orain, gaizki eta justu da bilen horri. Hilabetea bukatzeko bere bizitzako azken urteak bizitzen ari den zergadun horri, uste dut, beste errespetu bat zortzaiola, eta badakit oso tematua ibiltzen naizela zergen kontuarekin, baina uste dut oinarrizkoa dela, ze batzutan badirudi baten batek nonbait erabaki dezakeela, hau ez da lehentasun bat. Eta nork esan hau ez dela lehentasun bat. Pentsioak badira lehentasun bat, eta bizi duin bat izateko eskubide osoa dugu, eta duinki hiltzeko, eta ez, lehen aipatu du, haragiaz ari ginen izketan, ez? Denok dakigu pensiodunak nola ibiltzen diren erosketak egiten, ezta? Eguneko arraia erosteko, prezio guzti behar bezala begira, ez dute legatza erosiko dut sabiroia hobeto datorkidalako, eta barrez, lokura bada, ezta? Orduan, estetika politiko utxagatik. Baita, gero gaina beraiek esaten denean, ez, gobernu hau kooperatiba elkarlaneako prest dabala, kooperaziorako, entzuteko, zer gutxiago entzun baino. Gero ere izan lehik esatia, eske ez da nahi denbora galdu, baina uste, honek eskakizuna bere horretan onartuko espadezu ere, saiakera bat egon bihar dela negoziaketa baterako, jarri, eseri eta eztabaidatzeko. Eta sinadura hauek tramitera onartu ostean, ate hori ireki albazan, nik uste dut, pensiodunak ere, beste modu baten egingo zeuela irakurketa hori, ez naiz eta guztiz onartu ez, baina ateakola bapatean iste hori, esan detena, errespetua sortzaiela uste dut, ekinek esan dugu ez, urte behuz emat urtean beraien zergak ordaintzen egon dian horiek dia, gero gaina, kontsumitzaile edo erosketa kategorietan askotan gehiagen baloratzen demenak hemengo produktuak eta hemengo gauzei begira dozenak izan da, eta uste dut, errespetua behintzat sortzaiela. Hemen utziko dugu pentsiodunen aipagaia. Ondorengo egunetan ere jarraituko dugu hitz egiten eta hitz egingo dugu nola ez Euskal Herriko pentsiodunen mugimenduarekin, baina gaurko albiste bat ere izango da Espainiar Estatuko bueltak zer nolako eragina izan dezakeen gure kaleetan. Agerikoa izan da Palestinarekiko sustengua, lehen igaroaldian, eta poliziaren dispositiboa ere protestaren dimentsioaren aurrean indargabe gelditu da une batzuetan. Zalaparta iturri da Israel Premiertek taldeak bueltan duen parte hartzea. Lehen protesta esanguratsuak Katalunian hasi ziren eta atzo txirrindulariak Belaguarako helmugara gerturatu ala, Ikurriña eta Palestinako banderak agerian gelditu dira. Lasterketa Irunberetik igaro denean tentsio uneak egon dira. Protestan zeuden hainbat lagun errepidera irten dira tropela heltze hartzela eta txirrindulariek erritmoa apaldu behar izan dute. Batek erorikoa izan du eta une horretan polizia zein guardia zibilak errepidetik irtenarazi ditu protestan zeuden pertsonak, hauetako 2 identifikatu dituzte. EH Bildu Sumar zein Podemosek Israelek bueltan duen parte hartzea baztertu dute Gazako genozidioan zuritzean delakoan. Maria Txibite lehendakariak iritzia ere aldatu du eta salatu du Israelgo gobernuak kirolaren bitartez bere burua zuritu nahi izatea. Hain zuzen, honi buruz jakiteko ere, gurekin dugu Bilboko estudioetan Patxi Gaztelumendi kazetari eta gu ere bai mugimenduko kide, egunon? Egunon bai. Buelta Bilbotik igaroko da gaur, nabarmendu dugu, bertan, Bilboko estudioetan zaudela, ez dakit zein da giro edo nabaritzen da oztoporik edo? Momentuz gutxi, buelta Bilbon abiatuko da eguerdian, eta Bilbon izango du amaiera, duela 2 urteko turraren antzeko etapa bat hautatu dute aurten Espainiako bueltan, eta, astoratzea pixkat beranduago etorriko da, errepide asko moztuko delako, baina bai izan dezaket atzo Gernikara bidean Morgan eta dagoeneko hainbat karabana ja bide ertzean baseudela gaua pasatzeko, ez dira Pirineoak noski, baina, txirrindulari froga handia da, Europako, zango dugu, 3. turra eta giroaren atzetik, eta garaia oraindik uda garaian egonik, ikusi dugu ez, etapa ezberdinetan jendetza batzen du, eta gaurkoan ere bide bazterrean kirolariak animatzen eta aldarrikapenekin
jende andana ikusiko dugu, ez dago dudarik horretaz. Hain zuzen atzokoan aldarrikapen nabarmena izan zen Palestinak eta Gazak propioki bizi duen genozidio horren salaketa, eta eztabaida iturri bada ea zer egin berrote den Israel taldearekin, ez dakit, zure ustetan zer egin beharko litzateke? Bueno, argi dago zalegoak eman duela bere iritzia ematen ari dela eta emango duela. Auzia ez da soilik kirol mailakoa, nazioarteko auzi bada, diplomaziako auzi bada, nazio batuen erakundek ezin kudeatuta dabiltzana, Europa bustanan kartean sartuta dabil beldurrez eta lotzati, eta Israelek baliatzen du aukera oro bere burua zuritzeko, ez? Kasu honetan txirrindularitza baliatzen du, magnate dirudun aberatz batek finantzatutako estatu egitura bada Israel Premiertek taldea, eta Israelek bere logika edo ilogika zapaltzaile horretan munduari erakutsi nahi dio bere potentzia. Eta potentzia hori armas eta bombez erakusten du bere inguruko herrialdeen artean, eta hemen diruz eta potere ekonomikoz, eta kasu honetan kirola baliatzen du horren erakusgarri gisa, ez? Esport washing deitzen zaio, baina azken finean kirolak hartu duen traza hartuta, diru asko dutenak baliatzen dute izan Eurokopako finala edo Superkopa bat edo txirrindularitza karrera bat, Emiratu Arabetan karrerak antolatuz, edo munduko karrera importantenetan beraien ekipoa lau haizetara edatuz. Hain zuzen, propioki ere, aipatzen denean Israelen bueltako balizko kanporatze hori, eztabaida horretan batzuetan aipatzen da uzik daukan ardura, bueltak ezin duela erabakirik hartu, eztabaida antzua izan daiteke hori? Eztabaida nik uste beharrezkoa dela. Eztabaidatuko ez bagenu normaltasun utzean arituko ginatekelako. Nik uste dut nazioarteko presioa bere baitan bizi beharko lukela Israelek. Uste dut oraindik presio hori areagotu behar dela, eta normala da eztabaida soziala, politikoa, ideologikoa eta kirol mailakoa ere egotea. Ez daukagu urruti, adibide bat, Grossen gazteen surf txapelketa bat egin behar zenean, eta hainbat surflari israeldar zeuden izena emanda. Kasu honetan, surflariak zeuden nazio bat baino gehiago ordezkatzen gainera, aukera hori ere badute. Beste batzuk ezin dugu gurea ordezkatu eta batzuk bat baino gehiago ordezkatzeko aukera dute. Eta orduan erabakiak hartu ziren eta arrabotza egon zen, baina normaltasun demokratiko edo bakezalearen izenean egin zen autu hori, ez? Herri bat beste bat zuntzitzen ari den bitartean, ez da zilegi gainera kirol frogak baliatzea hori zuritzeko. Nik uste dut eztabaida behar dela, eztabaida pausatu bat, eta bueltak bizkarra eman dio eztabaida horri, uzik eta denak ari dira pilota batetik bestera pasatzen, eta ezer gertatuko ez balitz bezala portatzen, ez? Eta nik uste dut eztabaida hor dagoela, bai Katalunian, bai Euskal Herrian, eta baita beste puntu askotan ere ikusi dugu protestak badirela, eta atzo Pirineoetan gora areagotu zen, Izabaldean, Belagoan, eta gaur ere Bizkaiko errepide bazterrak horren erakusgarri izango dira. Batetik Palestinen aldeko mezuak zabaltzeko, baina bestetik ere gogoratzeko hemen herri bat badagoela, txirrindularitza izugarri maite duen herri bat, eta hori adieraziko da gure kolorekin. Eta kasu honetan gorria, berdea eta zuriak batzen gaitu Palestina eta Euskal Herria, eta beltz horrek adierazten du ere Palestinaren eta Gazaren eta hango biztanleen gaur eguneko drama. Guzti hauekin gelditzen era, Patxi Gaztelumendi, mila esker, goiz honetan gurean izategatik. Mila esker zuei eta kontakizun hon.
Berdin. 3 minutu besterik ez, 10 izan daitezen, labur aipatuko dugu, ere esaterako, Sira Rigo ministroak ere taldearen kanporatzea eskatu zuela. Ez dakit, atentzioa deitzen du, ministro batek dionez baldin bada aintzat hartzekoa, zer gelditzen da? Baina betikoa, patxik esan deu, normaltasunez ospatu zala Donostiako surf lehiaketa, azkenean World Surf League mundu mailako nazioarteko federazio horren zigiluri gabe jokatu zan, hor herrixak indarrain zoan, eta duintasunez ospatu zan, baina egisa da, ofizialtasun hori gabe egin zoala, Israel darrak kanporatu ostian. Uste dut, eskumenen bate honen bihar dela kanporatua izateko. Bueltak segitxuan aitzaki bezala hartu zoan, eske merezi deu puntuen gatik, merezi deu egotia. Ez dakidan puntuen gatik, horrek bueltari ekartzen dion, ez dakitxe beste onuren gati dan, edo azkenean agintarien arteko negozio eta horren atzetik ekartzen deun danakin. Ez uste sportwashing argia dela Israelena, Arabia Saudik ere urtez eginduan berdina da, giroa 2018an Israeletik hasi izan, ja hortik hasten balin bagea ez da oaingo kontua, baizik eta zenbatetan babestu dan edo zilegitasuna eman sakon estatu zapaltzaile bati, eta hau da beste erakustaldi bat, bueltan ematen ari dana, eskerrak Donostiako klasikoan bentsat, kanporatua edo bentsat taldiak onartu zuan ezela ongi etorria, eta horri esker esan etorri, baina agian hori da beste aukera bat, ohartarazti ez diala ongi etorriak, eta uste atzo eta gaur Euskal Herritik pasau danian, eta Kataluniatik igaro danian ere argi ikusi dela nun ez dan ongi etorria estatu zapaltzaile bat ordezkatzen duan taldia. Bai, ezagit, labur. Espainiako itzulia bera ere... Hori bera ez da arrotza. Bai, nik uste dute, bazeuka, aukera, zoritxarrez, baina aukera bazegoen, ez? Hemengo errepiletako arduradunak, eta barrek instituzio ezberdinak esatea barkatu, baina ontatik ez gara pasako, eta hau onartu baldin badezue konforme, baina egintzazue itzulia Espainian. Hori izan zinken, bai. Hori aitzakia politat bazen, eta ez da hori gertatu, ez dakite alako antolaketak ze prozedura dute, baina akaso urrengo baterako izan daiteke, zer pentsatu eman barko luken kontu bada, ez dakite, eta bestela indezatela, ez dakite penintsulako itzulia, nazioen arteko itzulia, tira, argi dago, uste dut, denok argi dugula, Israelek dirua jartzen duela, eta marketing egiten duela, onartu egin du baten batek eta euskal lurretatik igarotzen ari da. Denbora gainera etorri zaigu, plazer bat, Kine Atorra Sagasti eta Ane Urkiri, nahi duzuten arte. Aio. Ondo izan. Goizeko 10 dira, Irunen piztutako sute batek kalte material larriak eragin ditu udalerriko enpresa batean eta pertsona bat ospitalera eraman behar izan dute arnastegatik. Sua goizaldean piztu da eta dagoeneko itzalia dago. Itxasoleon, egunon? Egunon, Pei eta egunon entzule guztiei ere, Lakuako gobernuko segurtasun sailaren arabera sutea gaur goizaldean piztu da, ordu 2:20 aldera, Gabiria kalean dagoen Bentas txatartegian suhiltzaile